eskerrik asko etorri zehazten danoi. Eskerrik asko ere bai, YouTube bitarte zuzenean dozenai eta berandu entzungo duenai, eta ikusiko duenai. Hasi ginen larun batean urtero egiten dugun auzoko bilerekin. Gure ideia izatea beti, aurrez aurre jasotzea zeuen ideiak, zeuen auzuak eta, geixo ezagutzen dituzue eta egonaldian trabak eta kontuak komentatzea. Eta gure aldetikan bada entzute lanketa bat eta konpromiso puntu bate bai. Gauza batzuk azkarro egitea, beste batzuk denbora geixo bihar izategue, baina saiatze gana da bintzat, zeuen ahotatikan entzutia, zuen preokupazioak eta zeuen iradokizunak. Komentatu, ingo deula hasieran hemen sostenai emango dizu prioridadia, etorrintzea zelako eta komentza bat hartu dezuelako. Lanketa bat indezuelako honea iristen, zeiretan, etxian egon berrian. Gero, zuzenian sartzeian galdera ere erantzungo jau, eta azkenik badakau zei bat horri gutxienez ja idatzita bialduitu den kontuena. Aprobetxatze kontuare bai, gauza txiki asko doz hausotan, batzuk gehienak agenda asko erabiltzeu, baina, gonbidatzi zuet ere bai erabiltzea linea berde aplikazioa, gauza txikixak, diala farola bat ez da bilela, o losa bat solte da hola, zer gauza txiki, ez tezuela zertan itxoiten egon behar urtea pasatzea ausoko bilera hau egiteko, baizik eta hori momentuan jasotze deu, eta aldan da azkarrena soluzionatzen intentatzea. Hemen berdin, gauza bat momentuan inaldian gauzak, eta beste batzuk, lanketak eixo bihar daue, igual ez da gure bregadak momentuan inaldituen gauzak. Gu lehenko orduan etxen daunara, linea berde zabaldu, eta martxan epini. Brigadako jentia, o elektrizista, ero aldan guztia martxan epintzen dugu. Batzuk arrazo gexea dakarre, eta igual erantzunen motetzau, igual ez zileikela, ero luzatu engo dala, ero obra baten zain gazela, baina, normalia mentzat danarak hau zerrendatuta, eta hori dana bueltean motetzau horrei danai. Itxoien, bi gauzatxo bakarrik, hiru gauzatxo bakarrik adezkeuko izkizuet. Zehatzu pixkat desmadra huintzan bilera. Itze ingo dugu albali madeu mikrofonotikan, zebestela etxian ez dugu entzuten, bigarren gauzatxua, gauza simplia dira, altza berbali madezue, alde zuen azkarrena moitzu, ze kamara aurrian do, eta bezala zeuen bizkarra ikustea, eta hirugarrena, intentauko deuna da, ez bihurtzia gallinero bat, zehatzo, batematek zeo zer esaten zuen bakoitzan, zeuden jende bat, apuntadore moduan, aiziala danan komentaixo egiten, atzoko bilera bi orduta luza usan, eta gaur jende geixo zoste, eta gauza geixo doz, espero deu 3-4 orduta ez jutia, zimaz, ja, azkarrian juteko, ze askotan, igual, atatzezan kontu bat, eta, jendia opinatzen aztezan, da azkenean luzatu iteia kontuak. Inongo arazoik ez du alda hitzein, danok aldeu hitzein, intentauko deuna behitzat, etxian desmadria ez egotia, ze etxeetan bestela utzune bat entzutea, eta jendia ez dakiz zertaz egin hitz egiten. Piztuta da kasu, jazta, hitz egin da listo. Ez, galderi esan, linea berde hori, ayuntamentuan, nik horri hortan ematen den idatzi izan dut, ze bihar den hori, berdinara, ez? Efektibede berdinaraka, ez? Hori da, Bada, zarrera bat idatzizkoa, beti izan dana, baina, udaletxe etorri berrian, da bertan idatzi eta zarrera eman, bestiak, inkluso askoz ez azkarro da, eta zeago, GPS bitartez emategu, nundan lekua, argazkixa alda ebialdu, orduan guretzat askoz ez errazo da, ez da berdina esatea. Hiribigelen kalian laugarren farola dago itzalduta, o derrebente bialtzea pun, eta geolokalizatuta. Gu brigada bialtze dugu, eta ja badakien oa di joan. Baina, efektibitatea berdina. Imaiez bialtze zuela, zarrera bajartze zuela, linea berde, eozein kanala erabilitare bai, azkenean, behin aiatzea egunean, batzutan geixo tardatzeu, bestetan gutxio, baina kompromiso hori hartze dugu konpontzeko. Askotan behian hartzen da benak, igual irigintza bialtzen dabe, beste datu gobernazioa, orduan igual geure hartin, igual gerekune lotzen ga, ez? Baina, bentsat dana balixi dago, orduan linea berde bara, beti, guri bentsat erreza, zerrenda etorten gazku, porque igual irigintza baru, igual ez da bertan momentu netorten, igual bixamanian, beste egon baten, da, efektibuena hori da, linea berde. Kaixo, Leo nahi.
mutrikun bado ordenantzaik tabernak noiz itxi eta terrazak noiz jaso behar dian. Badago, ordenantzarik. Esango diozu mesedez. Konkretuki ostalaritzako terrazen da inguruko ordenantzen nidakitela esto, da ona da bizikidetzako ordenantza bat, nun ordutegi aldetik eta zaratak eta hori dana kontemplatzeuna. Alan da guztiz, orokorra, ordenantza orokorra, hori udalak ezeukiarren, hori hor da, horrek markatzen dugu. Adibidez, grupo A, B, ero C taberna ez. Grupo A da degustazioek, arek gabeko amarretan zarratzen dizenak, eta gero egun B da taberna arrunta, eta gero egun dakazu hirugarren grupoa, hori da ja musikarun tabernak. Horrek dakarre ordutegik luzienak. Baina hori udalak ezeukiarren espezifikoki, hori ja orduantza orokor bata eta erabilin berte, klaro. Taberna arrun baten ordutegia zein da? Hor kategoria behira uberko litzateke, arrunta... Normalin, bai, bigarren mailakoa da, alkohola saltzen dabena, tabernak izautzen daunak, ate bat dakarrenak, sarreran, da hori. Eta horrek normalian, gero, bariatzen da, azte, jai bezperetan, igual ordu bete luzatzen da, eta holan da markata. Normalian, ordu bat erdi, ez txintzut ezan, hain zietz, baina markatarak hau. Eta hori, bizar bertan, eroerosen momentun, atagenke eta markaten dabe, ordo bakotxe, zeinek zemate arte, ze ordura arte, eta horretaz gain, bizikidetzako ordenantza propioak dakaunak, horrek bai markatzeu, ze ordutatik ze orduta, zenbat dezibelioko zarata aldanin, terrazak ze orduk arte aldian, ze ordutatik gana aurrea ezin dan naizta terraza hon soinu ikiez, hori bada, hori bizikidetzako ordenantzan dago. Bai, orduan geixo esateko, ni bizine lekuan. Bai, badakin hundi di joan. Taberna bat, bai. Ordu batak irikitza, ordu bizitan irikitza, iruretan irikitza, lauretan irikitza, bostetan irikitza, eta bosteretatik segite itxitzen dugu. Terrazia berdin. Bai. Hori nola edo zela edo zer enbiarko da. Hor, ze gertatzen gazku. Udaltzen gutakau, ordutegi batak erre. Bale, hortik aurrea, ertzainak aktuatzen dabe. Claro, guk udaltzen goi erose herritxarrak ditzen marau, automatikoki juten da Ibarko ertzaineta, eta esaten mozu, hemen tabernan zaratia hau da ero bestia, euratiz ona etorri berdezenak. Guk horrekin barakau askotan arrazotxu bat, askotan ez tozku gu nahi dugun morure atenditxu ez. Ez, nik ez nahi da denuntzien sartzeik, ertzani etortzeik eta logo hausek. Bakarrik, konbibentziako, bai taberneruak eta bai inguruan bizidan jendiak. Dudagabe. Hori dana aldanik eta onduen, errazen eta konpontzeko moru eukitzia. Ez dena nik ertzaina egiten nire ditxu. Ez dakitatzoko eguneko bideoa ikusezu, baina ateazian gai geixenak zian konbibentzi kontuak. Osea, batak bestiai, iteizkion gauzak. Guk horrar aldeu esku hartu eta aldeu hitz egin behai egin, eta tabernai ezberdinekin beste leku batzutan etokauzaku behai egin hitz egitea, eta esatea, ostras, bezindaio baten aurrean zoz, errespetu puntu hori, irikitzen malima zure demora geixo, egon kostiende kanpoan ez diala buia egiten, atiak itxiteia da, konbibentzio hori bilatzeko kontua da. Hortikan aurrea guk dakaun bide bakarra, ez malima da ertzaina, ez dakagu udaltzainek gauetan. Orduan, guk horrak akzionatzeko moduan, eta gertatzea egu, beste eukideu pilua, gaztien lokalekin, beste taberna batzukin, jakitun bagea hori hor da hola. Aktuatzeko modu bakarra da, osuk denuntziatzezu, guk denuntziatze du ertzaina, eta ez beste bideikan. Ez dakau konstantzi hori irikitzeko, ertzaina ez malima da hurbiltzen, ez dakau. Ertzaina ez da etorten neurtzea dezibelixuk eta hori. Ertzaina bakarrik ordutegitza, kategoritza jakitzen dau, eta are kategorietan bera badaki, ze ordutan itxitxon berdana. Orduan, itxitxe espado, are toki momitza eta arekin bihau itxi. Nik izena nahi da, ertzainekin inolako hartumanik eukitzeik. Nina etena da. Hori sortzen doan egoera hori, ikusitza biztanliak kexu dozela, orduan adostasun batea heldu, tabernero horrekin gauzak aldanik eta hoetuen konpontzeko. Eta gu bide lagun, eta zeurekin batea esan, ez dakau inungo arazoik hortako.
Baina hor, konfrontazioa dago momentuan, guk aktuatzeko aukera bakarra dakau, denuntzia sartzia, zeu bezala eze. Bueno, guk bai egin lantxu bat egin. Bide lagun alde izan, baina hortik aurrea, beak tabernaixak, eta hori gertau zaigu leku askotan, lokalekin gertau zainei, lokalekin, bertajun, hitzegin, aura, bestia, bai, malaenak aiatzea, eta berrun. Ordan guk hor, zakau zeitxeik. Lokalakin zaila da, porque lokalakin ez talako lokal bat, ez talako aktibidade bat, udalatakarrena eman da, eta hori ja, desbardine da, orduan gaitza da, gaztiai, ez para benai, ez dakit, ulertzen, taberna batei, zuzen, zure horutegi hau da zure horutegia. Orduan, arazo bapara, auzotarrakin, zuke enbizuna. Hori da, hori konstientegaz. Batuko gabe egin. Nik eusten dut, ostelaizako guztikin, egon bigazela, eta jakitsi dakarre eurak, zelan dizen euran ordutegisak, eta euran, gero dia, besti daka, ordenantzia da, ja, auzokideko beste rollo bat. Hori, normalian, esko jaurlaritzak eta ez dotzue hor epintzen. Epintzen aktibidade lokalana, gero besti de, udalak eileken kanpoko, adibidez, tabernitxitxo bara, kanpo nezileken mairik. Bueno, uste dut orduan badagoela aukeraik hau konpontzeko, orduan erekin kontau, nahi bali madezue, gauza hau dana aurrera emateko, eta asarre gabe, eta ez dakiz zer gabe, hori arazo... baina konbibentzia egokitzeko arazo hori duda behik. Eta gaina neku, orokorrera hemen, inguru ez mutrikun bakarrik, eta gerokun, badakigu gerokun, behatzietatik atzea, beste gauza asko. Aparka eta kotxiak eta bakigu inokizta benetik zaintzen errestanetik horre, baina hori begidea, abeste lan ingenken. Hemen barakak galdera bat horren abe. Gabetan, kontrolen bate holeiken, bate bate holeiken, baina gu eibartik gehuaz urrutien gazenak. Eroz emergentzi bat akaun, harin etorten di ondarguk etortzen mari. Bueno, abeste lan etxen duen, hau mejora guzti. Bueno, guk atoz representazioen Barrio Madalenako auzoguak. Kairen atzien bizigiaz, bloke bat, handagoena, angotxia. Eta, bueno, beti bezala, zelako aldapierak gaun, aragora altzatzeko, neguan bere arriskuarak askotan txirrestara, neho hauz izan nahi bibider, eta una astebetere izorrauta, eta gero, bertan bizia sumiak eta danak, eta pasatu behar dugu bai ikastola juteko, o nahi duanak kanposantu juteko, kiroldegira, betikan, kaminotikan, errepidean, kotxiak eta trafikoan dagoen lekua. Guk ibiltzen geaz estrangi, ibiltzen geaz aldamenean dakau bide, eskineko hori, kartutxoneko zubira juten dana. Eta, hori ere ez to kondiziotan. Hori da terrenoa, tia ordo, erikitza, eta horzen ibiltzen ez atzea eta aurrea. Bai umiak eta bai hausoko basiakin, da bedarrakin, da dago mesela. Gustatuko zakun, hor, zehose, alaiginak lortzia, zerbidun paso bat, o zerbait olako bat, gu bizigazen lekotikan, kartutxoneko zubira juteko. Zehatxio, ingoinuke aldapori ebitau, helduak, amendo lupere bai, eta beste jende batzuko heldu erosenak, arazuerakenak ibiltzeko, eta derrigor kotxie bihartegu. Errekauta juteko neu adibidez, nahi kaja batez ne, Kristinane urri erakaten hortikan eozen karro batekin jungo litzakela, derrigor kotxie hartu bihartegu. Orduan, hor zerbait zehose leken... Hori lehen ebile ginen, gu hortik ebile ginen, jabetziak arrorek, eta jabetziak inbeo ginen. Bai. Eta itxurar, nahiko horien joan, ez? Bizkate, ezetzkuaz edo ezetzkuaz. Bai. Hombre, guk terreno pribabatea udala juti bizkat arriskutua beste gauza bat da, zu bizka garbitzu, argisa epini, ero bizkate argiren bat epini, bueno. Baina, klaro, guk engeke beste berriro nahi bara Javiekin ostea berriro horta zen. Behin-behineko bara belaten da ben, gero bertzen. Bai, nik uste hor dakaun honen da Javiekin bildu eta berzean lehun lortu. Ia, esaten da ben. Bide oso motza da, baina bere... Gu konstiente gaz, ikastola gumi juteko bakarrik. Nik esan oso motrikun, barrixo baten lortu izan da, zerbidun repaso,
pribatu izan da, lortu izan da. Baina hori zelan lorture, epaileta junde, ero... Ez da izela. Claro. Nahizu, oin ez dakar datu baina ez dakar, hori kasuistika desbarrainatiz, baina adibidez, Javiak onartzen mara, guk ez dakar barazik, hori txukun epini, argixak epinite hori. Eta egin hitzarmen baten, behin-behinekoa, danala, izan baike propiedari... Espalin bade onartzen ez do beste... Ez para onartzen, guzen genke guk subirarten geke, subixe txukun dut, subitxik argiren batero epini, eta gero, karo, guk ezin egizan zuen pasateko handik. Hori eskautea da, eta argixen hori eskautea da. Guk ezin hori izan, ez da, pribaba eta. Baina, bueno, guken hori hori... Bai, saiatuko dugu aurrengo zabat, bilduko gaberriz Javiakin, saiatuko gaber ze posizio dagan, da nola inlan, da lan soluzionatu, eta ez eskua alimada, beste, ez dakit nola da honego era. Hor ez du iso bat eleike, porque bide hori eurak diaz enbezelakua, baina aldamenean baka, dor beste terreno bat, aldamenean dakana, igual, angokuakin igual, aiatu leike, bat espalima bestia, behiretuko hori. Ez dala itxotu behar gauza batekin, baizeke, baraua, terreno eta aldamenean, araikin leike nahi. Ikusiko hori katastron da. Behiratuko deu, estudioko deu abertze alda neun, ze ez da tramo handixa, ez da... Berrota mar metro da. Hori, konstiente gaz, zebrabide bizak dizela, neku, eta arazuak hau, errepide zailakin dakau, porque nahi dugulako epini, bai entzusti bajaeran, eta bai hemen justo zubixa txalapartak hori kruzau, eta arrisku da, eta ezautzen da benak, barakian zer dan. Erbesteko bat erotorte mara inok ez dakian zertan, ulertzen? Eta arrisku du, eta gaina etxe txikoko muruk, askotan gu baki hauelako, bat emate olekela, baina ez dakizenak, zu etxen dau. Guna egin epini, olako batzuk, tipo relieve txiki batzuk epini, eta deban adibidez epinira be, eta kartea nazionalara, tunela bajaeran da zepinitxe, titititik. Hor kontua da, karretera generalak dianak, bueno, batzu komentatu genuen, karretera generalak o komarkalak diputazioanak dianak, diala errixa gurutzatzeguenak, olatz bidia, kalbaixo bidia, eta Galdona Santa Elena arte, horiek diputazioanak dia. Diputazioak badenak ez ditu jartzen Gipuzkoan, bai? Badoz, kasuistika batzuk, badibidez deban komentatzen zuena, jetxieran ez dia badenak, baina kortiak indadoz karreteran klak egiteko, olako gauzak aldia eskatu. Eskau izan dia, eskenean zeuek, mila bidar eskau ezuen, tuzko bajadan, jendia geiztea, ez dakit presaz, beti, eta beste leku askotan ebai, eta hor, beti eskau izan danean diputazioak oso klaro lagatzeu, ez tola aukereikan badena jartzeko. Horretaz gain, atzo komentatu genuen, ambulatoixoko pasabide hortan adibidez, behin behioetan komentatu izan dugu, eta hemen auzo-osokotan atea da, semaforo bat jartzia. Eta behin da berriz komentatu dugu, peligrosu izango litzatekeela, hor semaforo bat jartzia, ze kamioi bat kargauta gelditzen malima da erdibidian, osea, atzeaka destrozua impresionantia da. Orduan da, gune bat nik uste gelditzeala aktuatzeko oso zaila dela. Orduan, bueno, guazen bidia irigitzea, negoziaketa bat, behai egin hitzein, eta ber lortzen dugun zerbait, eta ez malima da lortzen, aber ze aldan lortu bide hortatik. Ze, ez daka inungo logikaik, hor pasu eukita, zubixa hortxe eukita, beraino geiztia. Ni bertan egon bizitzen, bere gara izan, eta badakit ara gihotzeko fiziko ondo egon bertzala. Eta orduan gaztian itzan, orain imaginau. Orduan, bueno, guazen saiakera bat itia, saiatzea ez izatea behintzat, negatiba bat balimadaka, alternatibak bilatuko ja, eta ez izateaz galako saiatu behintzat. Baitxo horre denbori erongola, adibidez, kartutxoneko zubixia amaitzen denean horra sartu baino lehenuo bide horta, argisa zetxo, umiak hor ikastolatikan, hor bizia zen gure, antzin bultak umiak, bertatik ilunean eta gaur eunian... Eta hola bide batez ikusiko deu, zenen txakurra dankakak lagatzitu nahi. Hori, alan da guzti, linea berden, hori sartute da. Argisana bara eta kakana bai bara, eta bidiana bai. Guk hori dana lotute genuen. Honen goroenera, errepide zailai, atzo egin komentatzen hori xe, debako hor zelan dan, eta hemen ez dala holakoik. Diputazioak inean gogoa, eta ikusiko horko inguruko Javiak ero eile hori alboro bidiratu. Ni antxen bertan bizi nahi, da nahi zu antxen bertan terreno gogoa. Bai. Eskerrik asko. Zerbait bai? Hortxe. Bueno, nik bi gauza.
Bat, zati egin da, Euriana, etxe baten adibidez. Etxe baten igual ez, arratzaldia dela, eta igual, etxe baten, oantxe, igande honetan, pasatu da, igande honetan, gertatu etxe baten, gure albuan, gure zigun nahi beste moga ez datzen, baina bekua bai, aguantau ez niango zahati egin, kalea juntzien, iluntze arte. Erdau izan, zoze, jaimeat, ospatu zegoen ez da, urte betezio zer esango zen, Bazkaloz tian hasi zian, eta gaudoko baetxerdiek amarrak alde arte hile zian. Baina kriston eskandalua. Baina zuan zalaik biztaz bazala. Eta juntzan, euron behien bizidana, zango zian, bostat erdieko, gubitxetik entzuten genuen, gero esan diku, burake. Juntzan etxe horreta, oso antiembria, eta zagata hori zintzela, ondia zer da, takon neua, kristonak. Usted, hemezortzi bala hon bildu zigala. Asko handrak, eta baina sekulako eskandalu ebil izan. Bostet erdia zila, eta horren etxen nahi segunen gozaguela, atola ez zakola. Baina bata, zozoz bazen ez ez, urte bete diala, eta ordu erdi batu benez. Arratzale guztien, gabe arte, baten zuan zalak biztaz bazala. Musikia tope, eta koneuak kristona. Eta euren bekuak, kale urten zeuden, aguantago zin etxien. Zagata hori zin zegoelako. Nahi zuena ez elekein, nahi zuena, nahi duena ez. Eta, bestia da, ondela bi urte bintzan, arbola etxio, nik indakaria geren, arbola etxio. Ondela bi urteo moztu zan, moztu poda bintzan. Oain doz, kriston arbola, gure bentanatik entzia pasau etxen dugu, eta nomekan bertan, aize hundi hori donzan nien, pixka bentanen zabatu, ostruak etxe barrura zotzien. Arbolako ostruak etxe barrura. Urrixera eta urrixean ostruak, baina batzuk badakau. Ondela bi urte poda uzan ondo gelitu zen. Gara, azitzen da berez, Oma aztxalo berriz, baina bueno. Bueno, barakau, podateko leku asko dakau bai. Madalenan dakau, etxe barrure sartzen gaku, eta ontxe be mosturo, hemen etxe urdinetan be mosturo palmera algun dana bateuan, lehiun sartu egin da, orgabiz, danak abere. Linea berden ebizaldu no. Aiatzen gatzen, bai, ia aiatzen gatzen. Hori, etxe horretakua, ezako zan, ikaragarrixea. Olakotan, bizikidetzako ordenantza horrek bai markatzeitula dezibel gana, baina guaz berriz berdinea, ez? Zuk udaltzaina ditzen nahi duzu, orduan barruan doz, eta aktua gongo. Agran, klaro, da, bizilagunai udaltzainak bialtzen zoz. Eta hori inorrek ez du guztoko. Gauzia da, zelan erantzuten da ben? Erantzu eta jarritzen marau, Netzako, guk entzun genuen, ez? Beku juntzan nien entzun genuen. Eta gero usted, haura, kunda gero, honekan zahatak eixo ginen ziela. Ezaten bezala, joda esan. Bizikidetzako kontuak dira. Ezke beti, askotan arazuak dira, norbean ikuste goitu, atzo komentatu nuan. 5.000 biztanle eta 5.000 pekatu txiki. Eta nik soinu egitet, eta alboko molestau egite, baina albokuak gaizkia parkatze dut nahi molestau egite. Eta behikuak, txakurrankakak ez ditu jasotzen da nahi molestau egite, baina haren soinuak, azkenean, norbeanak ez du pentsatzen besti molestatzen dola. Ordan horren aurrian, azkenean bihurtzen egia herri bat eta gizarte bat, dana dala multak, dana da ertzaina bialdu, udaltzaina bialdu, esan erren, ostras, etorri zaizu bizilaguna, esan ez molestatzen nahi zehala, eta esan erren, ostras, molestatzen nahi, eta bajaungo deu, ez da gaina frente. Eta hor dago arazua. Horren aurrian, azken baten, ikusitzen da, horrek zemateko jarraipena garren, ikusten moro, erantzuna, zan, entzunen hori bai ezaten, bosta eta erdia dia, eta neure etxian hori, bai, zeure etxian zonzelago esan zezu, kriston eskandalu dibili. Baina gizarte baten partezea, eta gizarte honetan etxea bakarri bizi. Komunia baten bizi, eta areke beran zahatia beste etxearu. Bueno, behirau, haber errepikatzen jarraitzen egun, da... Bai, hori bara, aktu egon berkoa. Bai. Ia, izan. Nik bin nizuen, ez dakiz zehoza proiektu badon, oez, baina, komendutikan residentzialdea, badauan, ascensore proiektun bat. Bai. Lezuk bialduta dakazu idatzi, ez da bai hemen txetako. Ez dakiz badono, bakarrikan galdera bezala... Horren inguruan dakau komentuko bai etxe bizitza, horrekin du parkia, eta urbanizazioa, eta gerokun dakau komentuko obria. Komentu obria. Horrek erun gorau, beran
bueno, beran denpora, ez? Komentua bukatuko ez daki hau, igual, 3 urte lau, ez dakigu. Baina, bueno, gerokun hor da, gerokun rezientzia aurrian terreno bat udalan arana. Eta hori da, bentsat, kusitxa, bentsat, gerokun zer izango da, nor, igogailu batekin. Orduan, hori ez dakigu noiz izango da. Baina, guk albada, gabiz, pentsatzen, hori erekin guzti egin aurretikan, ia alborou planteau, igogailua nun jungo dan, prestau, da gero inerekina. Hortzen, igual lehentasun horre imon. Baina ez dakeu noiz. Hori hordakau bentsate agendan, eta bakigu hori gero on bide barritxik rezientziako kanpo foletik duen bideakin, eta bueno, horrek asko lotzen da ez. Baina, bueno, barakau, fetxek izileki emon, ez dakigulako... Nik fetxak eta baizik, olako zozo proiektu, porque iruritzat, komendetikan residentzia, gero hor jende asko hartzen deula. Maigainan, Samieleko bide guztiak, eta gehiago da, goraino juteko gero ere bai. San Miguel Teninte Txurruka, Etxe Rosak... Jonek nahi dizuna esan, maigainan dakau, bakarrikan gaur egun proiektua do, porcentaje batzutan eta modu batzutan, ezin gehala esan, hemendik 3 urte eta biko dituzu, hemendik 5 urte. Ze hori asko esan izan da mutrikun, eta gero 30 urte berandu aiatu jazten zoriak, eta orduan da, guri esan zigun, ez da gizenekin ingo zalazten zoria. Baina... Hemen arantxa do, hemen aurrean barreiteko, hendikan bera azten zoran zai daulako. Norbaitek esan zion, aiatuko zala. Hor gertatzen da, zuena dela, zuen, konfliktu ez da, zuen igogailua, etxekotan, enbirde, erekinakin batea, pribau batekin batea. Ulertzen, palmondoen jabenakin. Baina barre egin du, norbaitek esan ziolako, egin dela 30 urte, azten zori aukiko zuela, horregatik gan. Ja, eta ondakauna, igogailua, bai, datorren urti nengo da nahi gora, Gaztainetakua, goikua. Jose Maria Alzibarri honein dana, eta gero musika eskolatik gora. Oain da musika eskola arte, eta oaintxe bertan do, lehiaketan do, irikita do gaina, enpresak ateatzeko, eta izango da musika eskolatikan aurrenengo parada... Aparkamentura, no? Baina aurrengo parada etxeta, ordozen etxeta, eta bigarren parada izango da goiko parkina. Hori igogailu zerrendia bara, baina ez zilik bota. Kumbia ez, ba... Hor, holako zintxa bat, gogor arte. Baina, bai, horre... Itxoine? Ez que hor... Hor dijoa, bigarren faziak indijoa berez. Bigarren faziak, goxean etxen dani. Palmondoko etxiak do bakarra eginda. Baina berez, proiektu originala, o inberdeuena berez, bigarren fazea falta da, telefonika zanan gainian. Gainean, ez, bueno, pixka tolon bizizan, entzuzko bigarren blokia, zure blokian, antxea aurreratxu ere. Eta horrekin batea dijoa berez. Dosaz, igogailu bi. Horrekin batea dijoa igogailua. Bigarren fase horrekin igogailua dijoa. Horretik gara ez dugu esan oizingo deun, Samielekoa. Lehengokuak, ez da bigarrena etxeko be, azmoek ezekoen etxekoik. Udalake, udala ebili ginen eta ezagen duen, komenire, gora arte etxi, eta ez hori bakarrik, zino goiko etxipe, asko balixo ero, uretzen zu, beste, orduan bi plantetan, bi igogailu etxeko. Bata lehengo atzeko, telefonika atzeko hormigoizko, murun kontra bat, parketxu bat, eta gerokun aurreratxua bestia. Eta holan, batuko letxak ez baintzuz. Baina hori zaino, hori pribauk enbiau, bigarrena, injabe, lehengu injabe. Da bigarrena ez dut ustean tempora askut egin gora benik, ez da tardako gora benik, ez? Baina, Itxe, mikroakin, igual jetxuz egitia eta gero pasatzen zugu mikrua, eta jarraitzen zuen, zeia barrixoa jatu geha, urbiltzen goa, Arantxa. Bueno. Atalde hon. Arratzalde hon. Lehenengo bintzat, eskarrik asko, etxe aurrea pixka garbitzatio. Esan dakoa egin duen hori. Bueno. Gero, irekin egon daneok, eta oantxe datorren hilen, 20 barru,
dituk urte bete, bai, alkate jaunak esan ziala, bai, diputaziotik etorri zala, eta udaran fijo egingo zuela. Lehengon, eurekin jaun nituanan, ikusten zea beri daun kaminon. bai, Orduan, diputazio jaunak, ez daukik, ez da pensamentuik koska batzu jartzeko, velozidadea pixkat mansotzeko. Bai. Hori ez da pensature. bai, Eunero diputazioko inspektorea pasau, ez aldo ikusten aberi hori zein laikenan. bai, Zatik, lehenko neuke ondo ikusi joan, oain berriz beheragone asirek paetea zehoze tripatxo haitzen eta pitzautazeok, eta udorrek zea beri inleiken, eta zea beri eitzen nahi dan. Humedade giron, zatik, 20 bat urte izango dituk, fatxadea pintauen dula, eta hor duen etorri zitean nahi, sotanoa teknikoa goberno baskokoa. Eta esan zian, coño, aquí esto tiene un poco humedad y caiga. Pues, yo ya voy a hacer. Esan ingo nola. Ia pasautxo 20 urte, hainbeste diru gaztadunean, humedadeak entzeko gauzak egiten, 4 zentimetroko polizmana jartzen, inspektore egiztek etorri. Pixka onduzio baino, horrek, eta geho bestea. Handi, bestela aztu ingutzatek eta barkau. Geho handi bera, patxuelesen ondon dakun pasu zebran, pasauta gero alpa berridek. Aurreko baten kotxe batek ez. Neure konfiantzan da, nola enon ikusi argirik, ja iun instantzia, biziketa batek ez nituen jo, por txiripa. Eta, egonek behira, gaur iguardine bai, eta bi postezerek arginak, bai hemen diegotzela jartzeko, eta bai goitxi beragatu zela. Poste hoitan ez aldau jartzeik triangulo horik argi, reflektantek. Zatik, han paso nivela, paso zebran. Eroski aurreko... Goro, entzuzen, zarreran. Goruo. Zarreran. Txaleten paren dauna, txaleten paren dauna. Bai. Patxolezen txaletan ondon dauna. Eta han, han beste jende kruztatzeek. Eta penagarri izango litzekek. Baina, bueno, hor lehengoari da, esan da, diputazioekin egon bigaz. Bai horrekin, bai zebrabidekin kaiko aurrekukin eta horrekin. Ia, lahate eskunde pintzen, ero... Zeuze reflektantea ikusi dien jendek. Paso nivela, hangoien batzeok, basuratak hartan jarreta. Bai. Gero, paso arte, etzeok, señalik. Bai, arrizkutxura, pero goitxi bere eskunde. Eta, hori. Eta urana, bueno, nik esan entzun, urte lehengutan. Bai. Hori izaskun guri. Baina aurten bezala etxen baziuk? Bueno, guguz etxea, udaleko hieltzerua du etxea, kata bat du etxean. Tripida lekuan, guz soltatzera, da behidatzea, aber zer eoleken, kata bat, Birian ez guzartzea zuloik etxen, birian ez ingekelako aktu hau. Engorau, tripiadan lekuan, zulatu, da ikusi, bueno, ikusi bakarik. Bueno, ez dakizuen antzat, pixkat igual zabaztelako, karretera azpitik, parian ura ateatze zaie. Asko. Eta karreteratik, arrakalatatik, eta jau ura ateatzen zaie. Eta gero eta geixak gaina. Hor behian, zerbait, diputazioan karretera azpixan fugan bat nun baiten, eta pixkat horti joa. Igual galduta zen delako. Uragentziak egon daga ez, eta uragentziak izan dau, ez tala, eurana ez tala. Ez, uragentziak ez, urkonsortzioak. Hori ez tala herriko zareko ura. Orduan, manantialero gara, uragentzian nahi izaniko da. Baina, bat tema jumbikora, errepide zaila jumbikora zabaldu, eta gero, deitxu izan da, ikusiko lehen, behan sartu zin, hormigoi pilo bat sartu zan, baina... Bai, hainbeste kamioka hormigo sartu zin. Bai. Bai. Askora, gaina beda, kamino erdi txikan da, justo... Bai. Zenbat mila litro ertetzen doan, urak ezin iztu. Eta gaur kontura, egonek bentanatikan beida eta konturatu nahi. Xabinen soluan, jangoikoen soluak egia. Bai. Oain dala depurak itzi arte ezaera bat, hause zango zan solua. Bai. Eta baten batek, han sartu zuen estaka hundi bat. Bai. Betzatzen Xabinen
arkumaketi biltzen dira. Oain duen ja, olakua bale mazale, Dios, eta pizkata arutzu ikusten da, lur jauze, azpizik ura juten dela. Jaten. Eta nogari jua zuluare, eta konturatu nahi, eta kaminuen bat doz ba, Kunetak? Ez, zulo arketak. Arketiena. Haren pariari juaz da, bere bidian buruzkari juan aria. Gu egon ginen behide arketia kaminoko behiko partian, zuen jardinero han behian, eta arketia ikusi genuen da han be urak horretzen dago. Horrek ez da nahi izan, beste ure ongora horre. Eta gero zer gertatzen da, asfaltu gineran, zati bitxan etxen dabe, erdixe eta erdixa, eta justo erdiko handixe gurteten da urak. Nahi, osan... Eta gainek hori infra aurreko handik. Eta hain pasa, baina, azten balin bada aurki izotzak etorek, egun guztien, kamino guztien, iaku sekule ez ikusi beko bat dozia, baina berdia, sekula. Orduan ikusten da nunbaitxetik ur galdua dauela. Eta horretik ertetzen dugu. Guken goro geuk aldoune engoro, kati hori, eta ikusten goro paseo zeharrazoan, deitxu emikotzeko barrio, eta zeago da, Eta nire gizona hori txikitzen da. Como empiece a helar, ya verán los... Bicicletak, más que nada, bicicletak. Empieza a helar, es agujero, como se hizo anteriormente. Politika, adiere, urak ikutuko iazpizean, eta urare bariko dut. Kurioso, Baina ni, el otro día grabándola, no me lo podía ver, baina, la mitad de la carretera, ¿sabes? Aunque esté seco. Todo seco y de allí. Gainean goz, eta diputazioa izan dado, eta ez mago erantzuten da esmaia etortzen, berriz egongo gainean, da berriz. Gaur pasana, bertoti pasana, gaur. Itxoin, ingo dugu, bai, bota. Hori, urak depositxo bat. Ura bertan hasten da, leheno bintzat ezaketuan antxen hasten zara. Manantiala? Manantiala, bai. Itxurrira datorrena. Itxurrira datorrena? Bai. Ez da, zareku ez da, ala? Oain izpari mano saketu. Ba, dana eta saldatzen da. Leheno bertan jaixotzen zana zan ertetzen zuen. Bertan jaixotzen zan. Baina lehen, bi deposito, ez? Ez, behazauan bat, gertatzen dana lehenokua esan txikisea, eta gero itzegoen aura, haunditxu eta txikisea barruan gelditzu zen. Hori behiratuko, hori ditxuko zau ur konsortzioa eta ikusteko, hori ure zarekuran, ero manantealekuran, ero nunguran, da... Ikusten da inbazioa. Ez, igual de repente nireiko sozoi prun, berut, eta kiko. Etxi eta dana, zer gero. Utzeko bukatzen gaixuzei eta gero pasako izo. Beste puntu bat, haure diputazioa barko dugu. Aurreko urte, no? Reunien genuen esanean, atuguzen paradan, zeok arketa bat, telefonikakoa, odotola, no? Goratxi badana, esan gintun. Hemen, kontestau zen, telefonikei, eta ibardolai ez talo ikuitzik. Bueno, eta nio neo pesatzen, ameste aldiz pesatzen nio, telefonikei eta ibardolai ikuitzik izpadau, erdin daun izletea, mesedez, erdin daun izletea, 5 metro kendu, 5 metro kendu izletea, eta harta, autobus handi etortzen danen, txeki gondo sartzetuk, baina autobus handi etortzen danen, naiz da ipurdiek kanpon bizkatutzi, nola, izletea kenduta baldin badau, libre baldin badau horretik, pasatzen zaiko, jo. Zatik, txalaparten pasauta, horatzeko kruzaino goizen egoten dekolea. Nehargarrien, hori. Izletik raizik izletia dan. Eta ez da egoten beste aberirik. Izletiak etxen da, hor sekretatzen da, autobusa kontatu zela Luzio. Eta lehen paradia izana zan beste neurri bat intzako. Honen berdanara, Lozia eta arketi baran telefonika, ero iberdola edana dela, enberde, arketi, gora bota, ero bertan bajau. Ero bertan bajau. Baina zarrerin berde, gora guatik. Baina izletik endu, Ni neuzena partia zu izletik entzia. Izletik entzia da, ba ontxe, aldeko biztanetik pasa. Baina gero, kruzatzen dizenin, peatoik autobusan aurretikan, hori arriskutxura, aurduan ba, bueno, nik uste dut, egin berdan, hori egon dagaz, egin berdan dela, autobusan paradia luzatu, eta arketi, ba, bajau, ero desplazau. Bueno, desplazau gaitxe izango da, gitxiener bajau. Bai, hori bai. Eskarrik asko. Urrena?
A ber, ni galdera bat etxean igoa. Azkenian bidatu aldezue atzeko terrenua zeinena dan? Gure etxeien da, atzien dagoen terrenua. Ni beti esan detena udaletxiena dela, eta azkenen guzti izeinek esan zian, bestakipa udaletxiena dan, arek ez dakan bere nausiak sasoi baten, udaletxiak eizoan. Usten dezala, alkate difuntua kepa astigarragan sasoian uste zala, eos izana atzia. Guri entzigun proposamena, eman zigun nahi bagen duen geuke txapekuak, eosteko atzeko aura. Eta oso merkezan, baina esaten genduena, zetako bihar deu. Ezigun utzitzen, pasaraikan betikan goruz pasatzeko. Ezigun utzitzen, ertetzeko, inundikan antomoilean aura, nahi bat gendun garajiako plazakein. Orduan, zetako bihar gendun, eta lagein gendun, dibilikina, txotino tonedan hasian, teurak, usten dezala, behatzireun peseta. Eta gaineak gero handikan urtieta, ziela behatzireun metro atzian, eta geroa urtieta agertzen diala, 700 metruak. Orduan, nondoz 200 metruak? Aizu esaten, atzeko belardia... Gure etxe atzia. Ontxe, mosturana, bedara? Bai, mosturana atzia. Hori de dudiaka zuena zeina dan? Bai. Ja. Bai. Porque ni beti etortzen nahi kejatzea udaletxeek aberran atzian. Neukan, buruan. Alan da guztien maiekin, atakoro hori, katastrofe egina dan. Bai, porque nik esaten de, hori, atzea auratan asazia zikina. Nahi txalantzien benetorri. Gu etxapian, ia jende nausiagoz, eta esaten dut, aurrezileike pizka txukundu, eta han geu ibiltzeko, jartzeko, pasaria, zeo zer. Ezileikean izerrein. Gaur, komentatzen egon gaz hori? Bai, eta beak ikusi dugu ginela. Apareja horiak ino dela bihazte hori. Bai, bakarrik, claro, apareja horiak dau, guan kargek ez da emir. Ez da emir kargai. Horlakan kontuai, ni apareja horiak ino nintzen bertan, mila bider komentatu da hori, behar bada, entzuzen daun behar bada, gero eta adina hundioko jendia do bertan, beraino geiztia eta goraino igotzia ez da erraza asko entzat, eta junginan behiratzea. Daka, esango genuke irukai da bezala dazka, belardixak, bai? Eta egon ginen behiratzen, ze komentatzen zuan, apareja horiak esan zuan, horko murete hori ez dala kargako murete ikan esan, eta horre ezin dala Jesukriston obrain. Horretaz gain, urak, mendiurak, hortikan geizteia. Ikusten mali maizue jardinan espertua, baina apareja horiak segituan esantzean ikusi zurkuak, eta ikustea uran hondik jutean. Orduan, klar, hor, nabarmenduita, junda nabarmenduita, zatitxik nola geizten da belarrian. Nik enekin, baina segituan. Ba, ez nahi konturu, barkatuen nahi konturu sekule ura bakatzen norbera. Ez, lurretik bertatik, ez herrixua, baina beak mendua. Orduan, ez gaur bertan goizian egon geha. Gauzak egiteko aukera bado. Ezin dana da, Jesukriston obroiain. Urbanizazioneko proiektuek ez da hengo, horrako birdiz, banko biepini, farola biepini, eta gerogun behian, harri olako hori bagota, lurre zapaltzeko eta eukitxeko. Ez que ez dugu eskatzen beste izan. Aukibatu beste, eta biria pixka, borke zukatea kontua gu, ni neu gaur aspaldi txikan noia, ezin ibili eta bajabatzia kostau etxentzat, eta pentsauzu gainetikan paradatikan aragora, jangoikoen bidia dauela. Eta gero patxula zeneteko txaletetik bera berriz, kaminoko ura juteko kanadoi hori, eta kamino erten bizu, eta beliguru erauela gero etxeko. Dakazuen leku egokixera, gentian, egoteko eta pare babanko, farola biepini, eta behian grabili botatzen da, eta punto, olako ze txenda. Baina da maur, barkatu, enin joa izaten gore zuenik, porque da maur, urtiek zozer engorala. Orduan ikusi, arek esan duan bezala eskerrik asko, alia garbitxurala ikusi dut eskerrik asko. Baina nien juiz izatea. Oain dal urtiak joixe bazauela parejadore, 20 urte gitxiena noi esaten, farola zar zikin txarritxe horrek, uertutarroz da, lantzien baina atzeretxeia, urrengo bizutzeia, etorritxazo zen farolak. Oen, ez da ino etorri zian. Eskatu zian, detorri zian. Bai, ipiniko zatzu, handoz. Eta
A ber, danak inola Kompromiso hartu da. Ba, nire konture. Venga, kompromiso hartze dugu. Urrungo urteko auzo-auzoan, horien goro. ez bali madeuin, grabauta dodana, egurra. Eta, baitxa, pare... Bideango, ja lantzengo. Ez, engoro. Ni beti izatek, geixo ni jua. Engoro, eta nik esaten eman geixo, esaten genuen, lekotxu bat, bizkat, olako bizkat kubiertua o aterpetxo batekin ero hori. Olako antzeako bat. Lantzengoz, arantxa, benetan, fiau guretan. Hori engoro. Bakitanak berdina esan dizuela, baina fiau guretan, lantzengoz. Kepa lasarte zenba bider esatetien, ez laga, porque ezin jatanea jau, eta gitxienia etorri eta barri ematea bai, baina eska espartu etxen, ze azkenian. Ez. Bai, listo. Bai, gu lanian geunden guria izango bazan bezala, ja. Nik hori izaten, no? Ba, listo, tranquil hartu, engorute. Ongo urti ez, datorn urti bukaerako. Ez, bukaerako hango dala, datorn urtian dengo gola. Bai, 25an. Bai. Etorriko nego 25 berriz ere, Nik olako sasoian. Laste eskatiko banko bi, hiru laste eskatiko hori, eta farolak on elektriztiak eute epiniko martxan. Bai. A ber, nire auzoa arbol zuaitza handi bat, baina horria, hojas y todo, que no está bueno ese árbol. Pues hablar castellano tranquilamente. ¿Está estropeado? No hay ningún problema. Tenemos el árbol que está en nuestro barrio. Hay un árbol grande que está ya pegando con todos los hilos de la telefónica. Se van ¿Son desde adelante, mirando al mar allí? Sí, no. Es donde está nuestro portal, el que separa nuestro edificio del otro, de Aranza. al otro, sí. Entonces, entre los dos, allí. Entre los dos. Cuando vienen a cortar aquello, es privado, es nuestro, pero soléis venir a cortar el esto porque, como se dijo, que nosotros cedíamos el paso y os ibais a encargar de limpiar, que hasta este año la hierba sí, pero el suelo como este año jamás. Ya te hemos limpiado, ¿no? Sí, está bonito, precioso está. Ori. Ni espero, baina las hojas salen podridas y las frutas también salen, no está sano. Bueno, ¿qué vamos a podar? A ver, nosotros queríamos cortar. A ver si se nos podía cortar o podar o hacer algo. A ver. Cortar árboles suele ser bastante... Igual, si me dejan una semana lo corto yo. Vamos a ver cómo es el árbol y... Sí, es que... Sí. Bai. Eta, claro, adarrak ere, etortzentzakoz bidea. Claro. Eta danok ibiltzen gehizizan, trak, Kentzen. adarrak apurtzen. Vale. Pasako gabe irauko de arbolan, oladón, La última vez que han pasado y han limpiado toda la hierba, que han roto algunos, que estaba para romper, pero han dejado allí todo doblados, tirados, hombre, ya que cortan, que recojan. ¿Quiénes cortaron? El míspero allí, ¿no? La Ramonita. Él no, el marido. Bueno, me da igual. Vale. Vale. Un hueso y allí está que el monstruo allí. Que es un árbol que está bien, no estoy contra los árboles, estoy a favor. Hombre, los árboles muchas veces se plantan, pero sin saber lo que van a crecer. No, pero sale el fruto también sale malo, Ya. Creo que ahí se le ha echado de todo para que se pudra el árbol y no se... Es que udaletxeko terrenuan zauena, leno itxixa burdina dagoena itxixa, zauan petraile bat, gero. Arek itxizoan ian behian, zuaitza gelditzu ez dira, ez zuaitzik, ez agarrik, izesto. Baina zuaitza adarrak esatia ba. Bai. Eta loria etortzen danean, baina ez dugu balizu izetako. Vale. Balitz. Salen malos. Además tiene todo. No solamente eso, adarrak ertetzen dugu lekudanetatik. Bidia jandeue, bidia itxideue, eta... Vale. Con todos los árboles del teléfono, ya arriba todo el rollazo otra vez. Vale. Apuntado. Vale, apuntado. Pasaremos, miramos y a ver qué... Y mirar a las farolas, también. Vale. Vale. Pero ¿dónde están las farolas? No sé dónde están. Vale. Salan. Entzeuen, sartu zeuen tubeen xa berrizak. Eta kabliak arratuia jantzeuela, ibili zeuen sekulakoak. Baina, gero dake, foku edauen behian, do postia sementozkoa tremendu aura gure aurean da. Arek ere amalamanea, eta baina, aretxekin dake sugezioa farolak. Vale. Engoro, behiratuko neko hori. Vale. Zozar geixo, hemen zalan? Gero beste gauza bat. Etortzen danien diputaziokoa, beti euskanoi eurakin. A ber, zerraitxio, etortzia,
Azteia garbitzen. Botatzen dugu, bedardana bera, uren potzua aurra dauena, aurra beteta. Egalien dakau, aurra zea bat pasatzeko hori zelara. Azka bat, arketia, kanalizazioa, bai, bera... Uren aldamenetikan zarriatako pasatzeko. Botatzeu bedarra zikina danakara, testia kapaz, pasatzen da katxarrua jasotzeko zikinak, eta aurra garbitzeko. Uren potzuaren neu ibiltzen nahi garbitzen, bedarrak ateatzen. Eta beure izaten zuen, ze kostatzen zatu ez behi, sopladora gara katxarrorak, horrek udaletxe pasatzen da nien engeu. Ze udaletxe da, orduan zuen zitatza. Bai, apuntautare bai izango txau. Bai. Hace años, siempre para Magdalena nos pintaban también todo esto de blanco de cal. Sí, pero ahora es de la Diputación. Es que antes... Pintan todo ahí. Pero igual ahora no pintamos ya. Las paredes de mampostería no se pintan, se dejan como son. ¿Se limpian o se dejan? Pero pintar... Bueno, ahora está bien porque han limpiado. Pintar... Las paredes no se pintan. Los de Oribe. Han pintado toda la carretera de Eibar y de... Ya. Nosotros tenemos igual. Y digo, joder, si somos diputación, somos diputación. Ya, es que nada. Vale, bueno, bai. Bueno, gu bizigezen lekuan ere, bai. Aurrealdian, kaikortikan, dakau argindarra, etortzezakuna, etxe fatxada. Eta aurrealdian do, argi poste bat, eta gero do, zuaitza. Lizarra, gaina arbolia lizarra hori. Eta lizarra do, claro, do terrenuan, oskineko terrenuan. Eta urtetzen degora, eta adarra jota junta goruzka, eta kable hori, claro, aizek ez da honean, ondoro, mi aize da honean, papak, nik deitzu izan dut, olako batean, deitzunan baten, bizaldu zen olako bi persona bat, olako zerra, olako sistrin batekin, bi adarre baki zegoen, izi zegoen, praktikamente, eta ez hori zeinen eskuetan nengo litzake. Hombre, terreno pribautik, urtete marau terreno publikoa, aukeriak arre mostekua urteten da bena terreno publikoa. Nausixak, arbolia. Hombre, nausixak enbileuke, beran arbolia zartzen da beste baten terrenuan da. Baina, udalape bauke aukeria, marrati pasatzen gara, garbitzi, ero arrisku para, kabli para. Bueno, hori gustatuko zagun, porque, claro, beharakan duerakan alambra diaz, sasixak ere askotan etorzeiaz, eak ez dugu garbitzen, da sasixak etorri kale alde. Bueno, sasixak, askotan euge bakitzen eta takit, ezin maz, ez? Baina, sikina egoten da, oso sikina. Bai, zuaitz hori lizarra, do, altatezio kablia fatxat etortzen dana. Hori azten digua. Kabliare pasatu, bi adarre baki zeuen, guk hori Javiei deitzukenke, esan genke, eta hiliaz esan da berak. Adarraia bider dira, kotxe gaine juteiaz, altura baka, arbol lizarra altuarek, eta bueno, bai konbeni hori ebakitzi, ontsa, korratu nahi izan duan. Apuntauta. Hori bai. Eta hori zen, aldabeneko terreno balimeka sasizez beteta, sasizea beteta. Eta gure kalea, pasatzen balima sasi horrek... Moztu zenke, danak. Mia moztu zeinek, brigadako moztu leike, klaro. Behala leike sasixazten nahi doan beste, o lo que sea. Hombre, ari izan biako nara, barean terrenu zaintzeko bitxat. Normalian olakotan aurrengo gauza ite duna, rekerimentu bat bialtze dugu, esan ez dakala ondo, pasain diala, hori asko gertatzen zaigu herribidetan, klar, herribideak di hauek, alboko terrenokoak ez duenean zaintzen da. Ateatzean asko gertatzea Iriagirre atzekalde terreno hori dana, orduan olakotan izan dana, Mijoan egertau izan zaigu. Santa Elena bai. Santa Elena. Ara horra bajateko, Galdona bajatzeko arbolakoan jazten diaz, da gero kamioek eta orduan ba... Olakotan irigintzatik bialtzea rekerimendu bat, esan ez, terreno hontan dakasun zuaitza, esto behar den bezala eta mesedez jarri ondo, 15 egun dazkazu hori itxeko. Osa, bialtzeia olakoak eta bialdu izan ditugu. Hori oso gezkiro, zuaitz hori benetan, bertatik onda eta bai konbeni hori ebakitzia. Ondo. Goiko miradora? Baina, lehenko astean komentatu zenian hori, ez da? Entzuzko baserritza pasau. Bai. Eta goruz guazela, eskerreta Sicilioneko txaletea sartu baino lehenua hor beti mirador txiki
poli-politxe zan. Lehenkoan goxarran hasi neure atxean dikan da, jutentzian, eta aurkisa zementozko zurixe zaukat, miradoreakin ja ikusten zan. Bai itxasua, bai kanpo fuola. Eta jutentzia fuol ikustea, oain ze pasatura. Han aurreko bedarrak eta sasiak, asiri eta arbolak hainbeste, baina ez di arbolak. Sasiak ez, arbolak hasiko ziren. Baina ze arbolariarek? Ja. Ze arbol, izetako balizu ez teguenak. Gertaten gazku, leku askoten gertaten gazku, iriagerreko anaurrin bebai, portuko anaurrin bebai, arbolak hasi, te... Eta ze pasatu zako mirador txikiari, bere burdina danak uerturia, aulkisa apurtura, ez da zaintzen da leno, juten ginen da jarritxoten ginen. Eta oain gaina kanpofulik ere ia ezin da ikusi. Hori pinelek eta sasixape garbitxulek ez, baina geregun arbolak horia ikusi. Baina nahetezan, beko, miradoren bere ingurura aliatzen dan ararte, aurra handikan gora ebaki, aurra txukundu, eta ozen... Vale. Engoro, vuelta bat engoro. Vuelta bat engoro dugu, porque ez dakit nola dago naura. Politxa, habéis dicho que vais a meter un requerimiento para que el dueño de esto cierre. Yo le dejaría tranquilo, porque si no nos va a cerrar el paso del portal y no vamos a tener paso allí. No, pero el requerimiento tampoco es... ¿A dónde, pero a dónde? ¿El paso? Nosotros ahora tenemos el paso, ellos nos pusieron una puerta y nosotros hemos abierto la puerta. Ah, dices ahí, y tenemos el paso hasta el puente, hasta el puente, sí. No, caña no. No es meter caña. No es meter caña. Esta puerta aquí pues pondría él la puerta. Pero abrir tampoco abriría la puerta, seguro. Y el requerimiento suele ser un requerimiento, o sea... No, pero bueno. Es una carta de cortesía donde se le dice y se le demuestra que su árbol puede perjudicar la seguridad de los viandantes o de la infraestructura y que se haga cargo. Que se hace cargo, que lo cortan, normalmente lo suelen hacer, o sea, traen o le llaman a cualquiera, lo cortan, es un coste muy reducido y ya lo tienen. O sea, no es corta este árbol porque se han quejado los vecinos. Jabe baten ara, bai atia, pasua eta bai arbolia. Ya, bueno. Ya. Vale. Bueno, igual se puede decir uno por el otro. Oye, ponemos chukun hori y le dejamos el paso. Ya. Bai. Claro. Sasixalakorau, beran perimetro bueltan, sasixalakorau, besteko beran terrenua, sasixek. Bueno, gu bidea irikiko deu tabernoaino iatzegan, eta, a ver. Ezerre galtzeko ez dakago, baina okerro etzazte galtzeko. Hombre, bera pentzaleke, eta, bera pentzaleke beba igual, eskubiri galtzen dela, ero dana dela, pasua txiki hori, baina, hori ez da, gauzi, hori eileke hitzarmen bat. Saltu ingo deu pixkat, zuzenian idatzi deu, rosa batek. Bai, bota. Hazen izan, maiztarren bat abestia, Aitor, zinigotziana. Bai. Horren da batzi, okoneko egitzen dugu, hor, Isabelo biganutikan. Gorut. Bai. Gaur nikuala, honeko txigen nikuan da, bi arbola hondi pinuak, jauzitxea eta bidia oztopa hotzen dugu. Bideatik ora. Bai. Eta ez nahi bakak jakin, galderia da, pinuarek zeneken du behar dugu, pinu jabiak edo zeneken du lehike. Hombre, bidia publikoa da. Publikoa ez da zango publikoa da. Hori pribaua zango. Hori pribaua da, Beirauko dugu. Arbola jabiak izien dugu. Eta nun lekun da, justo kurban? Gorutz. Bai, gorutz da, geroan da,
Zemento bidea da, okoloneko eta batze araño. Bi pinu handik, zuen bi pinu handik, domekako aiziek seguru. Ja, bale, ikusiko. Bale, galdetuko dugu haber zen nola da hori. Gaur ibili nahi pixka mozten, nenaka motoziara txiki bat, da adar batzuk ebak izan izazko dintzen, ilargizitzak katiotek elitza darrien alaet. Motozierra. Ezan egero, hau, elauge, pinuen jabia behak igual moztu biharko. Galdetuko dugu olakotan nola zein da funtzionamentua. Nik egia esan, ez dakit. Hori irigintzatik izango dugu. Hori, hau da, denbora asko nintzen dikela, nora zinua pasau. Claro, baina horre kotxi pasaten dibertotik ez? Aurrea, jarretzen dabe. Jauzitxe dan lekutik kotxi pasaten dizela. Zuek erabiltzen zuek gura. Eta okononekoak ere, hori baino pixka goro goten dira, kotxiekin. Bueno, zuek jaingo zuek, inguruko jaingo zuek, zein ninaran aterrenu, igual ez. Erreza, bueno, gu biatu enke katatu, baina... Abertze... Zintzirineko ez dan hori. Ja. Bueno, ikusiko dugu. Ertzaino ba. Bai. Horren familiko bentsa uste dala. Bale. Kinei hori. Behatuko dugu, orduan, nun puntun danda. Bale. Bueno, YouTubeetik bat Rosak idazteu, esanez, San Miguel 2, 4 eta 6 portalak biltzeitun kalia, pribaua dala, erabilera publikoakin. Zein? San Miguel 2, 4 eta 6. San Miguel 2, 4 eta 6. 2, 4 eta 6. Bueno, behirauko dugu. Dala, zerbaitik ez da horrela, zer egin behar da horrela izateko. Ez, nik uste diala Plaza Gorrixa aurreko portalak, hor zati bat behikaldia pribaua da. Orduan, bueno, komentatzeu, haber zein berdan, erabilera izateko privado, uso publiko. Bueno, hori leku askotan gertatzen da, portikuk eta askotan normalian pasabide publiko ide, baitxe pribau izan. Baina hauek badakin hundi joan, ze hor filtrazio batzuk egon zian duranak, eta orduan obran akometida behaien izan zan, baina alboko portalana ez, albokoan publikoa zan da behaena privado, hor bado saltza, orduan, behiratuko deu, pasatzeko udaletxetik zeolako gaiak ez dira, olako badoz, errixen badoz, patata bero batzuk, segun zein lekutan gauza rarua, bere garaixan ez ziala papeleuak ondoin, da transferentziak ez ziala ondoin, orduan ez dira gauzak hola... Normalean lanketa asko bihar izateuen gaiak izateia. Badoz, makina bat badoz. Garai baten emateunez apuntatzea gutezan erdisa astute zitzakon, eta papel batzutan atatzea publikoa dela, behaienian atatzea pribagoa dela, eta gero abertzein danoain guapua esateuna zer dan zer. Orduan, saiatzea olako gauzak pixkatu beto udalea idatzi, eta bertatik itia, hemen erantzun bat ez dugu matia. Vale, bueno, gero sartu zain ja lengua aztian, eta egisa da, orduan etzabala bota eta galdetzeue, aber mendixaneko etxia eta, mendixa eta atzeko etxia noiz espero dan botatzea gaizki dola. Bueno, ja botata do, orduan aurrengo honei erantzun da do. Bai. Eta gero, hemen zuko erantzungo zu, aber etorkizuna beira, aber ze espero da nitia, noiz zingo da, nola dio joan, ze altura ukiko duen. Bai, bueno, hor etxe bizitza duz hor, bai berton, eta bai alboko beste etxe zarra albugan dana, ez? Terrazati bajatezan etxera, ez? Bueno, hor, azken baten tramitazioen asuntua dakarre, arkitektuak hor etxe bizitatuz, ez? Bai batan da, bai erekin barri zein berdalekuan. Orduan, altura bebarrinak izango diz, eta alde zarreku, digamos, porque alde zarrik nartzen da belako beste eskerrekua, zarra, eta horrik parametro berdinakin eraikikora. Beste barrixa, ero bera. Hori ja hor dabiz, tramititan. Baina bestia ez, ja bestien gora irekin barri bat. Orduan besteik ez. Hori ja behin horrek ja azide martxan, botako dabe, eta luze be ez da jongo, porque luze be ez da egoeri, nik uste dut hori jarraitzuko da bela. Euran papeleu ja bukatzen da benin, jarraitzuko da bela. Etxe bizitatu zo. Bai. Arrantxa batek komentatzeu, kiroldegiko saiotan, kiroldegi egin zanetik ibiltzeala, eta, azkenengo urte hauetan erabiltzaile asko igo diala, baina, posgarria dala, jendia erabiltzen adialako, baina, klaro, bere gauza txarrake badazkala, eta, saio gidatutan materiala faltan egoten dala, eta lekuare bai ez da hola neikua danantzat, orduan, ordu ardilenu jumerri zateguela, lekua eta materiala hartzeko.
Orduan, bueno, ez dala justua. Ez da, egisa da, bueno, gaur honai Aitorrekin, Aitor da pixkat kirol arloko zinegotzia, eta, bueno, komentatzen zian, oain dela gutxi indeu fitness gela, oza, muskulazioko eta gela osuoko material dana berritu da, urtetan etzana berritu, eta horrek ekarri du jende gehiago etortzia, horretaz gain, komentatzen zian datu bezala, pandemiatik honea, aurretikan berreun bat erabiltzaile, ez? Eta onda bizela laudeun bat. Orduan, hombre, galderia erantzuna da, jore, ikusiko dugu, baliabideak eraikinak ematen barau, beste gela batzuk epini, hor dago, faseak, 3 fasetan bezala dago aurre ikusita, aurrengo izan da fitness gela ondo jartzia, bigarren fasea da material berrixe ekartzia, eta 3. fasea da kiroldegi hauintzan aurre ikusita kantxa bezala. Osa, kantxa bada, eta dana aurre ikusita kantxa, aldagelak, eta horrea, multideporte gune hortan. Claro, gaur egun gutxien erabiltzean gauza bada, eta estruktura dana dago preparauta hortako. Orduan, inberko dana da, reorganizatu, dauden espazio hori, kantxatik, albuan gelditzean espazio hori dana, reorganizatu, gaur egungo beharretarako. Orduan hori da, 3. fase hori. Pero limitau, dakaun espazio eta hor bestek ez da. Vale. Almirante Gaztaineta salto. Betu, aurten, hauek ascensoria ez dugu eskatzen, behitu. Badakilako. Urtetan egon dia ascensoria eskatzen, baina aurten ez dugu eskatzen. Bueno, ematen unez, txakur badabil, txakur badabil ez, txakur badago balkoien baten, gaute egun, une oro, zaunkata zaunkaka, eta jate, jasangaitza dela, umiak, turnoka dira orden langila, jendeldua, eta ezin dela deskantzau. Bueno, dakagu animalien ordenantza behiraun berko dugu, zer nola aurren. Hori bertan bizi nahi. Gauza bat da, animalian tratua, ez dakigu zelan da, beste gauza bat da molestia etxena. Do txakurra do balkoian, bai. Eta pasatzean dana izaunka egiten do. Bai, bueno, behirauko dugu, eta bestela, toke bat emango show. Bai. Claro. Kampu laten mozu, arek ez da zauzke ekingo, baina lotutero, bera hori nire. Gero beste bate komentatzeu, deposito gaineko bidetsua, ulertzet Almirante Gaztainetatik deposito sarri ikastolako hortan, ez deula ondo drenatzen, eta euri egiteunean putzuz betetzeala. Aber ezin da pordana bota, o nola baiteko zerbait egin? Nik ez ikusi, baina, bueno, Xabikin jongo naz bertata ikusiko rau. Bada da, oso labainkorra do. Ez, hori do, zati hori eta ikastolako goradakakua, egon geha, zeuen hausua garbitzu da, egon geha, musika eskola alboko eskaiera horiek, dozela pasaz, zuri-zuri gehatu dira, uste kolore hori etzuela euki ez da jarri zian egunean. Eta falta da zati hori, badola irristakorra do, eta, klago, basakin itea, eta tubo parkia igual. Tubo parkia ere eskatzegue, toxuneko parkia, lokatza pasatzea, eta hori garbitzeko doz. Baina, tubo parkia, ura egon da horre... Azkiare zuri-zuri da. Bai. Ezin jau nian brigadiak egin, enbero dugu, enpresa bat ekarri, gauzak etxeko. Sí, y muy oscuro. Zuri-zuri do. Gero bado jende bat, barkatu baina, kaketzen doan abertane. Ez du eskubideike, bai. Unelea sartu baino lehua, eskumineta betio. Eta ez da txakurrana, Apuru neongo zen da, ono. Bueno, horrentzat horkak egitegun antzan, mesu badak hau, egainako frontoia, ikusi ez egiten dola, kanpuan di joan kaseta, komun publikoak izango, orduan, suposatzet, zubiazpilan iberrean horringo deula. Bueno, animatzen junguteko. Eskilara be barritzen gaz, goitxi berutz. Eskilarak egainaneko, eskilarak karakoleskuk.
Bale. Ez. Kanpokoa, zu karakola gazu beraino, eta gero ondakazu piso bakotxin dakazu, giltza, klaro, garaji dakarrenak. Baina publikoa bajalek egotxi bera. No, pero a los pisos, a las plantas, pero tú puedes bajar de arriba abajo, ahí salir a la calle. Claro. Vale. Bai. Parkatu, hori ikastolako hori lokatzata ikusiron hori enberdanak garbitxua horretik lehenengo biau konpondu. Horrek gurak bideratu ero hori. Da gero gunden gero kratxer pasakara gero hori. Berde do, Bai. Vale, bueno, gero itxaso komentatzeigu, ezagutze baginun bizidan, hasi gara txalaparta aurretik eta alboko eskaiera goraka hori danare bai, katxerra pasadeu eta zuri-zuri do, eta, klaro, beha bizi da hemen gorreko bekuan, bestaldeakoan. Eta, aber, areak gare jungo gara. Arreko bekua, baina baina... Olatze bidia, baina eskilarak... Ez, lurrea. Lurra. Bera espaloi ezatezu. Hori da, lurra zikin, da irriztakarra dago. Bai, han ez da euskirik asko emoten da. Baina, bueno, kutxikero hori... Bai, da, lista egin, da ordenian goaz, batetik bestea, katxerra jotazu. Vale, kasakanpo eta bidegorriko argilak gaua eta goizean goizago piztutzeko eskaria. Hori inda dago. Kasakanpon, bai, elektrizin sartutera zarrendan. Ez da aiadan berta. Mentzat horretxe farola bitxak ero eskatzen da benak epintxeko. Ordutegitxe biztuti hori ja zaila da hori. Batzuk ba edakau erlojuki, baina beste batzuk hori iguale guk ez dugu manejatzen hori. Hori ez da izan da, baina elektrizi behatu gero hori. Ikastolako bai piniro erlojua harintxu haua, gaba etxen da harinda. Vale, gero komentatzeu kale batzutan sakarrontzi gutxi daudela. Bueno, hori tipiko, nik gaur egon da mankomuniadekokin eta ez da behi diukirau eta, klaro, zaren dabe, zamar boltza late marabe, honen arakentzi zamarrontziak. Ingo deu beste mesu bate bai, gu dakau gerra hundi bat, gerra esan ahildan mankomunidadeak, mankomunidadea langileak doz dibidiuta bitan. Batu dira kamioiak eta eramateuenak konteinera hundixak eta hori da behaien lana, eta hauek dake behaien eskubidiak, behaien jornala eta behaien gauzak. Eta gero dago kale garbitzaileak. Eta kale garbitzaileak eta kalea garbitzu eta basurontziak ustu. Claro, ze gertatzea, dana ondo funtzionatzen bitartean ez da inungo arazo ikan. Baina, herritar batzuk, eta gidian 20, 30, zeleko ezberdinetan gertatzea, lau paso eman berrian, da kontainerria mota berrian, basura poltza, papelera motatzeu, Ez para kabitzenan, segun zelako otarrixera, nada behian. Bai. Nik ez dut ikusten, pero ikusiko baina baten bat ikusiko erretan bater zeinek etxen daben hori. Bai. Claro. Eta hori, eta monkomunidadeak indakau, langileak esategue, behin da berriz, berdinak gertatzea legoan, kubuak entu ditegue. Horra, klaro. Dakau, arazo leko askotan. Zamarrontziak enduzku, hiperkalen, iriagirren, mijoan, leko askotan. Eta ondaz galdetzen, Saturrango memoriako zubisa pasata han alderri izan be, kentzeko handazen bideoik eta zebak endu. Bai, ezke besteran, boltzia erungora be, ara, ez. Ara, papelera bat, punto. Eta kontenorara beste gauza batzuk botatzeko. Zehatxek endu bihu ba. Genti txartotxen da benatxikuke aldatu bihu dana. Eta ondakau eskairi bai, hor, debako bidegorrixa ero dakauna, horbe sakarpoto danak desagertu india. Eta zer kentzen? Ez do sakarpotoik. Arbeko komuneko hor, arbeko aurrealde hortan doz irulau, baina leheno zeuden paseuan zeuden basura kontenedora, danak falta dira. Eta pixarko izan duen, mankomunidadeko ardura honakin,
Ba, ez da, ze arazora, ni bare, arazo bat bara langileana, baina guri ez remota, guk ordain jutzen dugu, udalak etzen dugu ordain, joman komunidadiai, ebertzen, eta ez, hobeto kentzi, ez. Ba, bale, guk engoro, zamarpotuk epinik orau, eta gero guk ikusiko gerekune horre boltzak zeinek du, ero esken du. Baina, ez duzku izango kentzeko zamar boltzaik. Porque, zuk ez dago kontenoraz eta jun papera gotar, kontenoraz eta zabaldu bizu. Kontenoraz leko batzutan, papelerak epini berdi herri guztien. Hori dakau, orduan, bueno, bixar. Vale. Bueno, itxasokin jarraituta, komentatze digu, hau eskari bat intzan, badakit bideratuta zagoala, baina emategunez ez da oraindik hemen behian liburuak entregatzeko, bueltatzeko buzoi bat jartzea. Hori dago herri askotan, nahiz eta liburutegia itxitxa hon, buzoi bada, bereziak, sartzezu liburuak, eta ja, entregautak gehatzen dira. Badakiz, esku artean eukinoan modelo ezberdinak behiratzen onginan, eta ez dakin ungehatu dan. Hartuko dugu berriz, eta ia aldan azkarrena jartze dugun zerbitzu hori hemen azpixan. Eta azkenik jartzeko Aitzalde eta Santa Elena arteko bidea konpontzeko. Bueno, nik ez da Aitzalde... Ez dakit nola da, paseo bat eman. Aitzaldetik eta Santa Elena bidea, da bide bat, da, esatzen du, mendi bide bat hori. Hor ze konpondu bideu. Ez da arbola bat jauzitxa, ez da, baina bidea, claro, baina bidea zen bideu bat, todo uno bota bideu. Ez dakit zer dan, orduan behiratzea pasako gehan. Zer nahi dan ezan konpontziaz. Hori ba, han zen bideu ba, ze obra sartu birdean ba. Hori ba. Bueno, beirauko deu. Hori ba. Gaina beran enkantu. Beirauko deu, igual zerbait edo ez dakiguna, Igual gutega eta lurra erorita da nun baiten, o lo que sea. Baina ni handi pasatzen az. Bai ba, ez da, mobitxu. Arek dauke, beran uran kanalizazioa beti arrisko horrekin, baina beti horan ezautu on ez para beste zeo zer. Bai, baina, ez da pretendiu etxen horra, zein joan berde horra, baina esku espara ba. Hori ba. Maiderrek, komentatzeigu, Irigibelen, txalapartatze hortan, hor dago anfiteatro bat, bere momentuan nintzen anfiteatro bat, eta, bueno, udaletikan ezin dian gaiaruza geixo antolatuan, zuku geixo atatzeko. Gaur goizean hasi geha memoria egiten, eta nik goatzen nahi, oain dela 2 urte, 3, saiatu ginean gauza bat area eramatea, baina formatu handi egisa zan da ez genuen lortu. Ze espazioa belar gainean zan, ez dena iso jartzeko etzaguan oso ondo kalzatzeko, eta elektrizidade aldetikane atomak eta ez zauden oso garbi areaino iristeko, baina formatu txikiak nik uste taldia lain gauzatxoak, kantantore batzu gauza hundixak ez anfiteatroak ez du lagoko maten, ze igual aforo aldetik da leku bat oentxe bertan jende geixenak abitzez eguna, baina aurreko, hori pentsau zen, zerbait ikusteko, baina zerbait hori nun. Do belar zati bat, eta ez do ezer geixo, orduan, formatu txikian ikuste taldiala gauzakin, eta, bueno, hor dago, eta kondutan hartzia. Euskal Herrixa da hau, eta askotan, egualde isakin jolazte deu, baina bai, idea bezala hor do, eta saiak erakin izan dianean, nik uste formatu aretzala horreako, baina, bueno, egitea gauza txikixagokoak eta alkoholitzateke egin. Bai, ez du naixo rollo hori da kontua, formato bierdu, formato kale antzerki formatu bat, edo lako gauza bat, zeia hor kargak sartzen mari maiarek, garajiak doz azpixan. Orduan, pixkat kontu zibili behar dira, ze kamioi sartzean, eta ze... Baina, bueno, iteia la gauza pilat iteia, formatu txikixan aldia lain, perfectamente. Bai, baina askotan hando eta ez geagoature egiten, eta Xabiel hemen, eta kanpuan inberdanean, normalean aurrea jutega da kontutan hartzia da urrengoko gauza bat inberdanean, eta puntu, ez da kontrago zelako ez dugu ezarrein. Eta gero, bueno, Irigibel 6 portal aurria lurzorua berakain da dagoela, lurra estabilizatu beharko litzatekela, o zuzendu? Bueno, hor behiratu nieko eta bai, hori da, etxea aurrian, hori da relleno bada hori. Eta horrek itxura eta asentatzen da, orduan justo, fatxadian kontra da, arrakala, horrek iken arain hartu, eta gerekun jarraipen egin hor, ikusi, hori geisha zabaltzen da. Ez da, beste, bera etxiz, erekin ez da mobitxu, mobitxure aurreko
aurreko rellenua, eta handazen adokinak, engiz bizete, ekusiko hori, engoro, zeilak orute, gero ikusiko. Izenik gabe beste bate, komentatzeu, hueltatzea pixkat hasierara, San Agustin kalea, komendotik zubiaramea hor komentatu dauna, kotxez beteta egoteala, gauez aparkatzeuela, bi karril izan eran, bakarra gelditzen dala, eta bueno, jendiak, kotxiak, zima, zoitura bezala bihurtu dala. Baina horreaz dakau, bai hori, bai trampakale, bai dakau Samiele zebrabide gainean, ordo batzutetik aurrea, jentik aparkatzen dau, ez da belekun aparkabir, baina. Honen irten bide, baina bestaldetik bai, kontutan hartu behar deu. Ez dakagula aparkamento igual. Justu komentatzen egon ginen, alde zarrakin euki genuen, eta aparkatzeko arazoa undixak doz. Obra asko doz, oantxe bertan lanian, komendu aurrian kendu dia plaza batzuk, egainan ekor plaza kendu dia, eta herrixak emateuna. Nik uste, bi gauza ezberdin diala, ez da ondo, eta hemen digan ez dena esan horra aparkatu behar da nikan, baina nik nire usuan adibidez, Almirante Gaztaineta, aiatzezea, ikustezu lau plaza libre, eta bate gaizki aparkauta. Hori gauza bada, ez da gauza bada, aiatuza gabeko amabidan, la huelta mandituzu, ez da kasu nun aparkau, eta inguruan ez da inon. Goizeko zazpiretan kentzen malima ezu, baina ez da kentzen. Inoi trabek izpotza etxen. Hori da, baina ez da kentzen. Eta zebrabi tapaten mozu, eta horre gauzak ezin dizabarka. Horrela ere, pixkat San Agustin inguruan tokatzen zaizuenak eta gora-gore sostenak, atzo komentatu zen, hor, oain Samiela zuixe egiten nahi dia, kanpo futboletikan, horra ziera baten aurre ikusuta zegoen bi karril izatia, jun eta etorriko karrilak izatia. Ikusi da ze arazo da hon, inda modifikazio bat eskatu da, izateko karril bakarra, karretera generaletikan sartzeko Samiela, eta beste dana, sartu ero irten, hori... Baina hogeita iru plaza teatzea. Gero epintxeko bertan zubixan kotxiak aparkatzeko. Eta zaiak erain, pixkat deskongestionatzeko inguru hori, badagoela. Egisa dare bai, danek gustatzea egula, portala aurrean aparkatzea, Zena, portutik hor gora, aztensori egin 2 segundutan zuz. Zer dan urbilda, zer dan urrutire bai, askotan persekzioa galdu ite dugu. Baina, zena etena da. Honekin bateak egitzeu, udaltzainak jaietan gau ez lan egitia. Ni beti, gabetan, arazo handixak hau, bai jasetan, da bai ordo batutatik aurrea. Behatziretan. Bai. Eta behatziretik aurrea, ja... Se abre la veda, esateana. Bai. Inor ez da, gabetan, zaintzen. Pues igual habrá que pensar en poner un turno. Es que baten bat bentsat. Es que el tema normalmente suele ser presupuestario y de personal. Hay menos personal. Sí, al final pueblos pequeños, en los pueblos pequeños normalmente de noche no suele haber servicio. El Goibar tiene, y en Zarautz tienes turnos de triple turnos y dos patrullas en cada turno. Te quiero decir, al final el Mutriku lo malo que tiene es que el poder de presupuesto anual es muy pequeño. Al final no hay empresas y las empresas al final es un valor económico para el pueblo que todos los años te viene una cantidad muy grande. No tenemos empresas grandes y al final sobrevivimos del foro... Gabetan, ikusten daune punto beltzat izenak, por línea verde, o geuk ikusten daunak, txarto aparkatu da zenak, ostoputa zenak, ez da benala datzen pasoik. Hori besti, apuntau, udatzen goa izan, eta bitxagonean, ze matrikula zein da jabia. Eta izan den, urrengoan hor aparkatzen mozua, dakasun multia, baitxe ni eze hone aktibo, multia. El convento. Sí, el convento. ¿Eso se va a tirar? ¿Se va a tirar? No. Eso es... No. Sí, eso te comento, si está ya hay un trabajo de... Eso es, andas un poquito...
Fuera de juego. Ahí va. Entramos en unas subvenciones europeas y se consiguieron 2 millones pasados, John? 2 millones y pico. Y ahí hay una obra de 4 millones. Y hay una obra de 4 millones. Ahí se va a hacer... En un principio... No. Hay muchas cosas. Se ha hecho mucho trabajo ahí, se hizo un... Ahí en un principio va todo lo que va con... Primero se va a hacer consolidar el edificio. Primero se va a hacer todo el tejado, se va a hacer toda la fachada y luego se va a hacer una de las áreas, el frente. El frontal. La otra L, se va a hacer posterior, el interior. Pues ahí va a ir la oficina de turismo, va a ir la biblioteca, va a ir el museo marítimo, va a ir, van a ir. Queda toda y luego una queda ala entera. una ala entera que ahí todavía no se sabe si se va a hacer algo de hostelería o algo de alojamiento. Se han barajado. O algo. Se han barajado. Sí. Ahí en diferentes reuniones se han barajado desde casas para gente de edad, casas para jóvenes, se ha barajado hostelería, se han barajado muchas cosas. Pero bueno, eso ya se ve, sea en ese edificio o sea en el edificio que posteriormente se va a hacer. Ya, sí. Pero bueno, eso ya, el año que viene ya... Kofraxak kingabiz, hori... Hori portosekin biltzegean bakoitzean, uste, mai gainean ateatzean gaia dela, bakargan. Peniara, hori hola neuki. Bueno, jarraituko deu, oendi badakauta. San Agustin behatzi portalan artian geratzen den lurra jai ostean katxarrakin pasatzea. Izan ere, jendea bertan edaten egoten da, eta lurra itxaskor geratzen da. Hori terraza pari izango da? Terraza paria? Hor, atzo komentatuz... Hori pasazan aurrera baten? Ez da izan pasa, Xabi handik. Eusten dute... Ez, baina festak eta gero suposatzet, ze gehitzeu jai ostean. San Agustin zen, baina, haren aurrian? San Agustin behatzi. Behatzi zein da. Vale. Hori nik izan eman pasatzeko, eta ez da izan pasatza. Axe pari izango da. Hori izango da, kebakeko antxe ingurua. Kebap albuan, soportaletan izangoa, jendia egoten dela eaten da bestia. Kebako ingurua izango da. Eta atzo komentatu zeuen, justu frontoian atzeko etxetakoak ere bai, hor, bai gaztetxe eta inguru hortako parrandak bukatzen dianean, eatea aurretik area juteiala eta gora. Eta eskari berdin eitzeuen jaixak eta gero, boteiak egoteiala, eta komentatu zitzaien, mankomunidadeakin egongo ginela, jaixak o larun bat urrungo egunetan ez dakigu zer ruta egiten deuen, baina aldan gehitu ruta horretan, leku konfliktiboak, jaixak pasadian konfliktibo hauek, esate zegoen etxetik anatea, eta goteiala botaka, Jasetan ondo garutzen da, brigada guk etorten izan ondo etzen da, baina esan ezkio, bai. Ez komentatzen zegoen, malen, osteian da bestia, orduan bai, mangera pasatzeu, dana garbi, baina badauzela, behiek esate zegoen, jaixa ez tan jaixak. Kasi azte buru guztik. Hori da. Hori xera arazuran da ba. Arazu askotan. Antoni, iradokizun bat, Jose Maria Altzibarreko igogailu berriko beko partian, ikusita jendeak joan etorrien ibiltzen dala eta entzuz Ausoruntz eta San Miguel Goiko parkeko jendea ere gertutik pasatzen direla, eskelen edota udal informazioa jartzeko lekuren bat gaizki ez legoke. Leku ona, Jose Maria Altzibar 8 zenbakiko, garajien alboko pareta. Bueno, izan lege. Hor pixka goruo, Eladioko hor bado, egisa dare bai, kontainerran datzean gehatzea dela eta gelitzeala, bai. Bestana bertan bizaz igualan goruzkunde pinelek igual. Bueno, iradok izuna hartuta eta... Gero con eura fundera xauk, eura zerrezana bakarreta ez. Galdunako bidiguritzian, azelerazio karrila dago, errepide generalean sartzeko. Askotan edo ia beti kotxeak daude bertan aparkatuta, karrila guztiz oztopatuz. Noizko arazo horri aurregin? Horre hilaku behon zan hor. Izan dolazko. Bai, baina, etzan izan horregaitik, baina bai. Bai, baina neuan kotxia. Baina, gauzia da hor, nik izai, ertzainan, hori ertzainak gauzia da hori. Hori urtzainak rekerimento bat bialdu ziguen, ertzainak ez dakit otzaia martxuan.
tani orduan enteratu nintzen, mutriku eta mutriku plaka tartian, udaltzainak diala naizta karretera zea izan, diputazio, zea izan, komarkala izan. Hor udaltzaina nadala. Eta requerimiento bialdu ziguen hori garbitzeko. Orduan... Guk hitzein nuen, ertzaintzakin hitzein nuen, eta esan genuen, requerimiento hori balimada eta obligazio hori balimadaka guk garbituko dugu hori, baina gero esti balixo, zuk patrulla bat aiatzia, bertan aparkau eta kafi hartzia. Hori bai, claro. Orduan, ertzainak hasizian fuerte eta hasizian multatzen, baina ja astu zake. Orduan, nolabait, guri requerimientoa bialtzeigue, baina behaiek ere ez diai aktuatzea tokatze zakenean. Orduan, horre hontzan, ze komertzio badao, komertzio hortako jende asko da parau, kafi hartu, ogixa erosi eta jun, eta nik uste hori oaindikan lau argixakin jarraitzeala egiten, egisa aspaldian pasatzen aizenean, ez da hola hainbesteko lehenoko kotxe pila hori. Orduan, hor tokatzezagu pixka bate bai ikustia nondik noa. Alde berdinean kotxiak molestatzeue, baina diputazioa jarrita azken plaka danak bai, molestatzeue, ze eskerraldia ez da ikusten. Eskuman behaparkatzen da beta. Bai, ez eskerraldian dakazu, inberdezu gola, ze dakazutan plakaz beteta, eta ez dezu kruze ikusten. Kruze hori bi aldetatik huelta bat eman berdi show. Hori areken berdiz, claro, plakataz egora, bera, basa berdi. Orduan, hori maigainean egon da, aurten gertau zaiku, eta aurten egon geha horrekin, jetxi da kantidadia, ez da lehenoko berdinean, ni pasa izan aizetan igual dakazu kotxe bat obi argizekin. Baina, hor dakau, kontradizio bat daka, hor ez leke batzuntzako eta ez leke horeka babilatu. Holan bara, holan da. Beste gauza bat da, zein biheu, hangoiko parin dan beie bota bizkat ondo epini eta han aparkamentua batzuk epinian, han goratxu haua, baina hori libre da berde. Bai. Zeinik esan biheu, konbertsuke han ez dara aparkatzen. Bakaue, irigileko han bebara. Udaltzainak ez ditugu bialtuko, multa jartzea, ertzainak afia bertan hartzen nahi da mitartean. Bien, baina hori erabiltzen moro beti, beti ukor hori argumentua. Ez argumentu hori. Linea de carril acelera zona, nik izta izaran enbio, baina aparkamento bizka birdoan inguruan, ia habilitatzen kalduna guruzku ia sartzen dugu, 8 bat kotxe ero. Badoz, bai. Hori ba, eta bestia, libre meko litxake. Bai. Igual, kakatzakun igual berbain, eta igual han libra. Estepa, zezan. Hau da, urtetan dagoen rollo bada, eta ez daka soluzio erraza. Beste lan zein berde, estopa epinite karrela azelerazinioekin du? Hori biroko dugu, baina ez da gaurko gauza. Hori bizalik, estopa epini eta gero bestiken du. Gero izenik gabeko batek, Gogoz Akademia aurreko parkina txukundu eta margotu. Bai, pitxe biharreko erik. Bai, lehen gurtian atea zan hau. Leire, Jose Maria Alzibar etorbidean, Solozabal autoeskola eraikineko garajetik irtetzeko izpiluak behar ditugu. Hau, oain dela 10 egun kaletik parauzian beste batek, esan zian hortzaban garajetik ateatzeko izpiluak erazke, eta obraintza momentuan kamioi batek eramantzuen aurretikan, eta esto, kamioikoak ez dugu jarri, eta esto. Orduan, ateatzeakoan dazken bi plazakola, eta muturra pixkanaka eta berdegu, eta ez dugu ikusten ondo eskerrezku. Eskauta da honik usted. Vale. Pilar, mi queja es, vivo en el Bajo Irigibel 2, eta tengo 2 árboles enormes que están pegados a mi terraza, y esategu, ez da iala argirik sartzen, arbolan dana bere bajura jutezakola, biroko deu zein dan, Arbolak bai horbe bai, eta bai hemen frontoi bajadan be barakau hor arbolak eixe pisuta sartzen ezenek. Horrek aldako asmostea. Maria Pilar, Iriagirretikan, Iriagirre 8, hango farolak argi gutxi emateuela. Lehen urtean esan zeuela, baina berdin Hor, Iriagirren da bat farola handi bat, bi brazokin, eta bata funditute. Hori Xabia izan da. Eta gero daude gero ikusiko inguru ezeran dan. Vale, urrungokoa proposamena. Igorrek proposatzeu, beha bizidala landa ere muan, eta irabiltzeula bizikleta, beak bizikleta elektrikoa dakala, eta herrira etortzala kotxi hartu berrian, bizikleta elektrikoan ibiltzala. Baina dakala arazo handi bat, euri aiteunean oso zer dakanian, ez dakala nun lagak bizikleta hori. Komentatzeu, Donostiko autobus berrixan, estazio berrixan, omen dago kaiola antzeko bat bizikletak lagatzeko.
gauez edo, nahi bali maezulaga, eurixaz izarizulako, eta bateriak izorrateu, eta olako gauzetako, o liau intzalako eta ez tezula nahi biko tal, aberrizin dan, fonda berrin, pare bat plaza, kaiola moduko batin, bizikletak eta ordea alizateko, segurtasun baten nik horre fonda berrin da plaka, lehenengoko eskumaku, handa ara monolitu da dena brazuna, eta han kotxe gitzi zartzen diz, are trabitzen da belako, igual asixarek. Eta esateu aldala erabilire bai, patinete elektrikoak ere erabiltzeko. Ez egoteko dependitzen, askotan igual hartzeula, etortzeala eurixazteula, eta... Eta sigurtasun bat emotetza, kamari behan da, eta gitxiener, bestutera. Bueno, Mariak, esateu badakila ez dala udalan eskumena, hau da lehen komentatze genuna, baina futbol zelai paredikan jendiak kotxez abiadura ondixak jutela, eta berrezin dan eserrein oinezkuen gune hori pixkat esain arriskutsu izateko. Hau hain dela ia urtero bateatzea, eta askotan eskau izan da hor barandia bat jartzia. Eta urtero komentau izan da barandiak ez deula, zuri aldizu bildurrak endu, baina segurtasunik ez dizu ematen, inkluso peligrosu da, aldizu akorde, sandwicha aldizuin, kotxe bat velozia altuan, ja biharko litzatekena segurtasuneako, hemendik hande babidian du joaztenak, New Jersey ditze zaien bloke horiek arriskuak. Orduan ez da oso erraza, zedakau bideo osua, aseria oso laburra da, urtero bat atzea. Eta ez daka soluzio honena da, kotxeak emantzu jutia, baina hori... Diputazioak elortze duen zerbait itia. Beste batek, kanteratzeko auzotarrak, komentatzeko eskerrik asko parkine egiteagatikan, bustonekoan, ondo gehatu dela, baina emateunez goiko aparkalekuan euri asko iteunean urak ez diala ondo zeiten, ze sumideruak zehote iala, ez? Garbitxu emerdi. Garbitxu emerdi, bueno, pasako geha, oin. Guk eta zotarrak danak, sumideru bara, bixa pipip, garbitxu, ez? Hori danon lanara, baina, egin berdanin zarri, ero, Vale. Beste bat, izenik gabe, entzuzetik erbitxua doan oinezko eskailera gaber publikoa dian galdetzeo. Ze itxita topatu zitula azkenengo aldiz. Bueno, hau izan da gai bat neko auki deguna. Herriko, jadanak enteratu gehala hori itxi deguela. Asko erabiltzezan bide bazan. Eta, ez dakit noiz izan zen. Bizi, bai. Kalbaixo aurretik eta... San Pedro bidiere bai. San Pedro. Sasoi hartan, ekartzeuen zeharian, altzuan da, jendia trangaian, kanposantura eta... Solíamos tener un camino que iba hacia el campo de fútbol también, ahí había un camino que iba y eso se ha hecho por jugar con él porque ha puesto ahí los campos, aquello también era público, ¿ves? Donde tenemos un terreno nuestro. Pero eso se fastidió cuando hicieron la Telefónica. Como cerraron con Telefónica, porque esos eran en aquellos tiempos, según mi difunto padre decía, que en el tiempo del invierno castaña lapurretan hori galbaixo handietan castaña esan da, etortzen ziala eta hor barruna komentuko atzen castaña lapurreta etortzen ziala. A veces solemos ir a trabajar por ello. Pero eso se cerró. Ese camino pero eso se cerró porque se hizo casualidad. Ahora, Telefónica, el muro, se hizo el muro allí y del muro allí no hay bajada. Bueno, en un... No, yo digo donde tenemos nosotros el terreno, donde aparcamos los coches, ahí había un camino que iba hacia abajo, hacia el campo fútbol. Sí, pues es ese camino. Entzuzkoa gehitzeuen, hau da. Ez agine. Entzuzkoa gehitzeuen. Ez ziepini, eta gara gota urte pasatzen mazan. Zintzan ibili horrek itxuin zegoelako, orduan ulo jabaitzen ziren. Bera, hartu. Baina hau zan, betiko biriet, ezan telekomunikazioa. Amikan birie besten karrera. Hor itxizan ja, Telefónica aintzanian se terminó. Bueno, kontua da... Eso tiene puesto las estos paguaga. No tiene salida aquí abajo. Pero ahora no hay salida. Ahora no ya te hay. Nosotros íbamos a... Bueno, neska, bai, pixkat erotu, etxean ikusten dauna nik uste erotuta hola mikrofonua eta ez, bai, normala da, hemen bilera da eta berotzen, bai, ez, bai,
kontua dana da, bueno, printzipioz, acceso hori, nahiz eta bizitza osoan erabilidan, terreno pribatua da berez, bai? Egon geha berekin, eta kontua dana da, bueno, komentatze guri aiatu zaigun mezua da, erabilera urtetan indan, erabilera txar baten ondorioz, eta txarra igual, 5-10 gozeuen, motorrakin pasa, zixa irikitalaga eta animalia fuera, badola, txakurrakin sartu solte, animalixen atzetik, esanet, azkenean aiatu dela momentu bat, esan daula, bueno, ja, honeaino, ze azkenean eragin badakala bereako. Hori da momentuko kontua. Hortikan aurrea, batuko gea berriz, bere momentuan batuko gea, eta lortzen dan berriz eitea. Baina, da, pixkat, bizikidetza arazo bat eraman da bere terrenoa. Baina, eske konfrontazio hortan sartzen mali magea, bai ez teula lortuko inoiz irigitzia. Han ipintzen deunak indigu, kotxe bat eterrintzak, arria hundixak hartu, eta ram ipini bikian. Jesus bai oez, egin dugu baten batek, gaben batek, jun eta arrizak. Eta bere bazarri aurria, ez dut ezaten beti ez da nik ezako lekua. Baina han leheno, irukotxe pintzen gendun. Ia buruko mine mantxo, porque dia kortak, pandaneko 30 urteo berroi estianak erabiltzen ditxitxarro. Izestoan. Eta han ipintzen gendu, destinatzen irukotxe. Horretxek ere minimatzen zion. Tantzen traban, ipini zuzen, arri hundi bat, pintxauto hori, Guk katastruen behiratu reut, terreno pribau zela moten da. Oain, hemendikan aurrea... Hemendikan aurrea... No, lo de la carretera, aquella diputazioik dauke areke margen da. Bazarrixe bertan da, baina... Hemendikan aurreak galditzen dana da, intentatu berriz irigitzeko negoziak eta horitia, zuekin dakan berdina, baina eske konfrontazioan sartzen mali magea, orduan bai ez tegula ezerre lortuko. Bai. Ondan ataz, baina dakau, arazo leko askotan dakau. Bire publikuk eta itxitzen da hori, gu hemen gabe katastru era, eta... Baina ez tola katalogauta hori da problema. Ja. Vale. San Miguel Beatzi, antes del puente y la escuela suele haber un montón de gatos a las noches. Esa población de gatos está bajo control, porque se suben a los coches rayando la carrocería en invierno, entrar a los motores. Así baino lehen. Atzo esan nuan gauza berdina, euskera eta gaztelera zango bixetan. Mesedez, usuai, katuai, txakurrai, elefantiai, ez eman jaten. Vale? Jaten ematen jarraitzen mali madeo. Vale. Katuak, irabatiteko dago lege bat, eta lege horren barruan dauden katuak inber ditugu zaindu, udala itokatzezako. Lege berri bada, eta hortan daude katu sale talde bat dago, beak hartu duguna responsabilidade hori udalan izenian, bai? Eta behaiek doz baimenduta bakarrik jaten emateko katuei behan lekuan. Bai? Ez lekuz kanpo arrain raspak, ez eserrez hor barruan eta identifikatuta dagoen jendiak bakarrik. Norbait jaten nahi bali madeguan. Katuei, etortzia gurekin, bai, baina kontua da jendiak eman iteiola jaten. Orduan, lagundu nahi dezue, katu saliazazte, txakur saliazazte, guzti hori laguntzeko moduiko onena da, etorri udaletxea, emango zaizue kontaktua talde honena, talde hontan identifikatu eta ukiko zuen lana. Nun eman, katuak nun zaindu eta hori dana. Hortikan agurrea, katuak maitxe bali maituzue, txarra itena izazte. Eta usuakin berdin. Porque gero eta uso geixo bali madoz, azkenean batidakin berdia. Orduan, uso salia bali mazea, problema batzuk generatzen nahi dira, adibidez gure usuan. Lehen urtean
Entonces, talde hau do desiatzen jendia ukitzeko behaiekin. Baina ez da jatia ematia bakarrik, da katua zaintzia. Eta kontrola eramatia, sekatu dozen, zenbat seme aukituen, ustutzea eraman eta lanketa badaka. Ez da jaten ematia bakarrikan. Orduan, mesedez, eske bestela gero gertatzeana. Eta dakau, arratoiak dozela, janaria jaten, guk katuai bota eguna eta katuak ez dauna jan. Mesedez, ez eman katuei eta usuei jaten. Eta gutxio, nire auzuan daolako, nire auzuan gertatzen nahi dalako, eta inorrezta etorri harritu itit. Arroza lurrea botatzen, harrapatze deun urrungokuai, seguridade bialan kontrako, izun basartuko jo, utzen norbait, akaungo egun ematen, lurrian arrozaz beteta. Sí, y echan pan mojado y... Bai, eta arroza lurrian, peligro bada harrapatzei zuen, gaizki hankak eta altzeak kiston aberixein. Bueno. Sí, pero bueno, tienen que estar, los comederos ya tienen que estar ya marcados dónde están. Lo que no se puede hacer es comer y ponerlo en otro sitio sin previo aviso de, digamos, de los de la zona o del ayuntamiento. Pero... Vale, bueno, beste biztanle bate, komentatzeu, ambulatoixo parian omen dao ezintasun o desgaitasuna daken pertsonentzako plaza bat. Eta, aber nola da, horren erabilera, zebeti daola kotxe berdin bat, horra parkauta, bere parkina izango bazan bezala. Orduan, etortzean ian norbait, ezintasune dakanak zeitia, bueno, gaina markatzu, gaina txartela ez dala beria, osea, horra parkatzeula eta ez dala bere txartela, baizik eta dala norbaiten txartela. Eta hori daola legez, gaina, osea, artikulu eta dana jarri dugu. Bai, artikulu eta dana jarri dugu, hori, dekretu badaola, ezin dala erabili eta bestia. Eta horretaz gain, horra aurrian, ambulatoixo aurrian dauzela bi plaza jartzeula urgentzitarako. Aber nola dan erabilera, ze azkenean askotan pixkat alore hon merko ginakela, eta udaltzainak bueltatxo bat eman horrea, ze horko mugimendu plazana ez dala oso zuzena. Horren berde, urgentziko medikuan, eta gerokun deskarga izan berde hori. Hori zeleke momentu, bueno, bertan ambulatoixun bara, bale, baina, claro, bera bara kondizuten. Baina, si es de copiloto, el minusválido es el copiloto, pues tiene que aparcar donde tiene que aparcar. En otro sitio. Txartela erabili, titularra ibilgailuan egon gabe. Hau da, txartelaren titularra altzibarkalean utzi eta gidaria ambulatoixoa jetxi. Baina, askotan txoferrak kotxia etakar hori txartela, baina da erabiliteko kopilotu erabiltzeko. Baina bera fizikoki ondo bara, beraken berdau kotxi hortik endu. Hori ba, baina zure gizonak, hori ba, zure gizonak enbia kotxi hartu eta aparka besteleko baten, da gero zure bilet horri. Behirauko deu, udaltzainak biltzia inguru hortan, badalako leku bat gainea, irizgarria ez dala, oza ez da erraza iriztia, eta bai igual badia plaza batzuk, eta biharra ikusten malima, bai igual geixo jarri berko dia, beti ere, erabilera on baten ondorioz, geixo bihar badia. Ez guz, kartel batzuk guz ja, pintxea, berezi bat, desgaitasuna dakarrena izango zu. Nahi guzu aldatu ngoro, zure desgaitasuna situazioa txigulatzen zu, ondarrun dipinitxe. Eta bentsat, parkalik. Txuine, mikrofonua gelditu da pila gabe, ez dakit faio ematen nahi da, bestela ez dizu entzuten da. Bueno, ontxe gaina baino, plantilla batzuk gendau eta guze pintxea, ez bakarrik bai rampa txikitzetan, bai beko plazan, bai goiko plazan, da leko batzutan guze pintxea markata urdinez eta beran logotipukin. Ia jentik, bai zilakin, ero gauzakin, askotan okupazio bat etxen da, eta gerokun ezin zu beko plaza igual zubi, eta emizu araño jun da bestetik altzau. Orduan respetatzeko, bentsat respetatzeko kotxia bakarrik, zeno
maixakin eta zilakin de... Dos lekuak, dos herrizak, daukenak aparkalekua, minusbalituena, ondixak. Bai. Ondixak, klaro, zeuk esan dezuna. Kotxiak ino bale posibia de ruedasa, eta beste bat aldamenea ezinatea. Claro, espazio berda. Bai, oain azkenak inditugunak, lege berrixak, parkinenak, oain haundixo dia, hemen adibidez indanian burumendin, burumendin intzian bi plaza udaran, eta da bi plaza, eta dake zebrabide txiki bat bezala daket artian, eta berrixak egiten nahi geanak, eta pintatzen nahi dianak zabalok pintatzen nahi dia. Zabaldute, margen eukitxeko. Bai. Bueno, ez da bena respetatzen, hori... Jo, mikrofonua burbildu. Bai. Bai, ez, hori gazizan, erabileria, txartelakarrenak erabileria, eurak respeta berdabe lehengoz, ez? Bueno, eta internet bidezko dana bukatu deu, sala norbaitek zerbait, geixo? Bueno, ozer gauza balimadare bai, bakizue, nungo zen, zeintzu dian bidiak, eta gauza txikixak ikuste dituzuenak bai, linea berdetik an. Linea berde, ero udaletxe etorri. Mikrofonoa jarri, linea berdetik an. Linea berde, ero betala udaletxe etorri dugu bertongaz. Vale. Egunero, todos los días, mínimo nos entran 3-4 cosas, y en algunas cosas... Hay una cosa que yo he solido estar siempre por poner o por decir, y lo voy a decir, no sé si se podrá, si no se podrá... Que se oiga, por lo menos. Tengo potente la voz. No sé si se podrá o no se podrá poner o... Mira, delante de la sociedad de San Agustín. Etxekalte. Etxekalte. Hay una acera pequeña, estrecha, pero de la acera a la carretera hay un bajón grande y hay un badén así, andixe, que digo, hierro o algo poner, porque algún día se va a hacer alguien una avería. Itxoin, baina mikrofonoa egin. 1, 2, 3 falta más. San Agustín se va a hacer toda la calle nueva. Ahora estamos con las obras y hemos retrasado por las obras. Pero sin duda, eso es hacer, hay que quitar. Hay que hacer, todo hay que hacer en una pieza, hay que hacer. No hay que hacer ni altillos de cera ni nada. Pero de momento pues estamos a la espera de empezar a hacer esa obra cuando se acaben. Sí, no, pero eso está... Bueno, a ber urrungo urtean gauza gutxi odian, hemen aurkituko ga berriz, eta gauza berrixak behintzat, eta dazkauna bukauta dozen, bale? Eskerrik asko etorri zazten da noi? Hori da. Vale.